Egunon, egunon dan hori. Ai, egunon, Beitu, hemen gaude, Matriuska? Ze poza, beste behin ere hemen egotia. Bueno, egunon berriro bedan hori. Ai, baina beitu. Ai, ama, begira, zelako sudur polita, Ui, ui, zelako espain xarmangarriak. Ai, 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 ai. Beitu hor, beitu. Beiratu, beitu zelako okotz puntaduna. Ai, ama, eta han, zelako pomuloak. Ai, zelako poza. Zuen aurpegiak ikustea, ze ondo, ze ondo. Bai, ez dakit akordatzen zarete, baina aurrek urtean zuen aurpegiak ezin izan genituen ikusi. Noski ez, dalakor, maskariarekin tapatuta, eta distantziak hartuta eserita. Ai, nola pasatzen den denbora. Bai, 13 urte ere pasa dira, ja. 13 urte? Bai, euskeraren transmisioaren mintegitik, lehen mintegia intzanetikan. 2011ko maiatzan izan zan. Ta zenbat izlari, ta zenbat parte hartzaile, zenbat galdera, ta zenbat iradokizun. Bueno, 13 urte ez dira asko, Zeran ez dira asko, bai dira, neska? Bueno, bai, arrazoia, 13 urte badira. Bai, badira, baina era berean ez dira asko. Bueno, a ber, asko dira edo ez dira? Badira, bai, badira. Eta goizean zehar hartuko dugu tartetxo bat, errepasotxo bat egiteko, horri erreparatzeko. Zazkenean hemen gaudenok oso barrutik bizi dugu euskararen normalizazioa eta erabilera non perspektiba ere galtzen deun. Kale esango jazu niri, perspektiba zeharo galduta dakat. Barrutik, benetan barrutikan, batzutan zure barrutikan, matriuska garelako, eta ni perspektiba galduta. Bueno, tranquil. Ze aukingo dugu aukera goizean zehar horren inguruan jarduteko. Baina zue tranquil, Egongo da denbora bebai, kafetxoa hartzeko, zukua, opiltxoa, pintxitoa, Bakizue gainera, eibartarrek ezagutzen ez duten toki oso berezi batean. Armeria eskolako jardin txiki eta ezkutuan, netzako super aproposa. Bai, eta horren ostean, esperientzia eta praktika honak ezagutuko dugu, zein baino zein interesgarri xauak. Baina hasi aurretikan, hor zuen karpetan, hortxe barruan, nahi zute ireki, Postin larroxa batzuk aurkituko dituzue. Horrek dira galderari erantzuteko, galdera bati erantzuteko. Neska, esan galdera. Non eragin behar dugun euskararen erabilera eta normalizazioan hemendik aurrera. Ez erantzun. Bueno, nahi badezua erantzun, Bueno, kontua da goizean zehar burura etortzen zaizuena edo entzuten duzuena horri idazten joan zaretela. Hori da eta gero, postitoiek begira. Hor iskinan dagoen lorontzi, kristalesko lorontzi horretan sartu aldo zuez. Bai? Eta zuek streaming bidez abiztenok, zuentzako beda galdera, Apuntatu hor edozin paperetan. Posti larroxa berdea horia edozinetan. Ze gero jasoko duzuen balorazio horrean egongo da tartetxo bat hor erantzuteko. Eta bueno, ze matriuskan aletikan ezer gutxi gehiago. Animatzera, aske sentitu, mintegian ziar nahi ezutena galdetzeko, partekatzeko, eta importantiena, gozatu. Eta ointxe, Ainarak eta Anek ease kontatzi egiten. Eskerrik asko. Ia, ointxe bai. Eskerrik asko, Matriuska. Eta Kitxo Euskara Elkartian izenian, eskerrak emonai dizkizuegu, batez be gure gonbidapena onartu dozuen islari eta lagunei. Pentsatzen dugulako zuek gaur kontatzeko dakazuena garrantzitsua izango dela, repaso politxa ingo detzaula zuen erakunden ibilbidiari, nola baitz gizartian ibilbidian islada ere badia zenak, esperientzia politxak,
eta interesantiak ezagutzeko aukiko dugu. Eta eskerrak emon nahi dizkiegu erakundiei, gaur bertaratzerik izan ez duten Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta baitza Ibarren Akebai plataformiari, gero Ane Albizu Akebaiko dinamizatzaile berriak egingo dau berba, baina bueno, eskerrak emon nahi detzuegu eskaintzen diguzuen babesagatik. Mila esker beraz, Ane Idurre, Miau, Lorea, Zier, Noa, Mikel eta Arrateri gaur gonbitea onartu dozuelako. Mila esker izena eman dozuen guztixoi, hemen zaudeten hoi, eta baitza streaming bidez jarraitzen zaozien hoi. Eta Armeria eskolako bihargin finei, Diegori, Aitorri ikusteneko lantaldiari, eta gure aldetik, ezer gutxi, baitza eta kitxoko lantaldiari hemen plantilla ardisa gaur. Eta, gaur aurrera eruateko hemen talde lan handixa dagoelako. Ane Albizuri emongo detzat hitza oin, eta berakin agatzen zaitxuet, eskerrik asko. Egunon denoi. Ainarak esan duen bezala ni Ane Albizu naiz. Eibarko Akebai plataformako dinamizatzaile berria, eta, ilusioarekin eta gogo handiarekin, erronka berri honetarako. Eibarren Akebai bere garaian helburu nagusi batekin sortu zen, eta oraindik ere mantentzen du, eta hori da Eibarko gazte eta aurren eremua euskararen arnasgun izatea. Eta horretarako beraien inguruko agenteak aktibatzea eta saretzea. Orduan, erronkari lortzeko garrantzitsuak iruditzen zaizkigu gaur bezalako saioak, eta horregatik eskerrak eman dizkigu eta kitxori alde batetik egindako gonbitagatik, eta bestetik gaurkoa bezalako jardunaldi interesgarria antolatzeagatik. Eta, gutxi gehiago, hori, ona etorri gara entzutera, ikastera eta seguru ideia berri askorekin aterako gerala. Eta mila esker. Eta mintegixari hasiera emateko ardura eman diogu Ane Sarasuari, UEUko idazkari nausixari, eta dudarik ez euki hasiera zoragarrixa emongo detzala mintegixari, beti da plazarran entzutia, baina horretaz gain errelato interesgarrixa eta interesgarri bezain adierazgarrixa eskainiko desku, dakizuenez 50 urte bete berri ditu UEUk, urte guzti horietan ikasleen tipologia, seguruenik eskaintza, dana aldatuko zala ziur gaude, eta horrek ere adieraziko dau gizartiaren aldaketa ero evoluzioa, baina berak azalduko desku, zoragarri, ikusiko duzue. Ia moldatzen ez. Bai, eskerrik asko Ainara. Hemen mikrofonua dakat, nik maniatzeko eta ez dakit, azteko Ainara, aurkezpena. Nik aurkezpena esan didatenaren gatik ez dudalako portatilean ikusiko, hor bai, orduan, eskuetan pasatuko dut, hemen nire mikrofonoa ere, eta espero moldatzea. Aurkezpeneran hor ikusi, berri izango da, eta ez dago presentazion, erolan... Ainarak ondo azaldu bezala UEUtik nator, idazkari nagusia naiz, eibartarra naiz, eta, gonbidapetan jaso genuen eta kitxotik mintegi honetan, erdigunean errelatoa, historia jartza nahi zutelako, eta, hori izan zen gonbidapena, ez da, errelato batetik, bukatzea etorkizunari begira, palanka eta motivazio batzuk aurkezte. Berez UEU, Udako Euskal Unibertsitatea, 1993an, iparraldean jaio ginen, para Euskal Herria, lukuru asmori gabekoa gara, onura publikoko aitormena daukagu, horreba gizarteari
ekarpen bat egiten diogulako, eta funtzean euskara eta unibertsitatea lortzen dugu. Ez gara unibertsitate, baina eragile nagusi bagara euskararen normalizazioa unibertsitateko esparru guztietan lortzeko. Garrantzitsua oinarri sozial badaukagula, orain kate begiei begira jarriko naiz, egituran soldatapekoak nolabait esateko 25 pertsona gara, baina gure atzetik zuzendaritza militante badaukagu, zailak ditugu, egitura militantea mantentzen dugu naiz eta 50 urte pasa, egia da profesionalizazioa bizi izan dugula, baina oinarri sozialari bere biziko garrantzia ematen diogu eta gure kate begiak ere badira 1400 bazkide horiek, eta gure inguruan mugitzen diren 20.000 inguruko komunitate aktibo badaukagu eta horri esker ere UEUk irauntzen du. Hau da UEU gaur egun, eta justu gonbidapena jasotzen dugu Ainarak esan bezala 50 urte betetzen ditugunean. Oda, une goxo batetik gatoz, 2022an 50. udako ikastaroak antolatu ditugulako 73an iparraldean jaio ginenetik, eta hori, lehen komentatzen nion, une goxo batean jaso dut gonbidapena, eta agian orain dela urtebeteko anek ez dakiz hitzaldi mota emango zukeen, baina urtebete izan dut ere, historia horren parte erdiaren parte izan naiz, 25 urte nago, idazkari nagusi izaten 20 urte eta lantalean 25, eta guztia ez dut bizi izan, baina urte bat noa bizitakoei entzuten, xurgatzen, eta horrek arrotasun bat ematen dizu esateko nundi gatozen, eta noragoa zen, eta aurrera begira etorriko dira beste kate begi batzuk, baina ni horren parte txiki ba naiz, eta horren adierazle izango da nire hitzaldia. Gu Euskal Unibertsitatearen aldarrikapenari begira jaio ginen, eta urte hurren horren baitan, Carlos Santamariak 77an jakin aldizkarian esan dako erakurriko dizuet, berak esaten zuen bezala, bi eginkizun diferente da guzti dudan ez gure unibertsitatearen alorrean, bati Euskal Unibertsitatea deilekioke, bestei Euskal Herriko Unibertsitate izena emango niokenik, bion artean desberdintasun argi izateko. Euskal Herrian dauden eta egongo diren unibertsitate eta sasi unibertsitate multzoari Euskal Herriko Unibertsitate izena emango diogu. Aldiz, uste honek utopia itxura badu ere, nire terminologiaz Euskal Unibertsitatea Euskal kulturaren eta hizkuntzaren alma mater izan behar litzatekeen Euskaraz unibertsitatea da. 77an Carlos Santamariak esan da. Hori izan da gure aldarria hasieratik, eta gure urte hurrena ospatzen egon garen horretan, eta oihartzun mediatiko handia izan dugu, ospatu dugu, baina erreferentzialtasunean irabazi dugu, berrian, argian, eta edabide askotan agertu gara, eta hauek izan dira UEUk jasotako lerroburuak, ez? Euskal Unibertsitatea sortzeko bidea ez da bukatu, Euskal Unibertsitatea obretan, baina ere irekia egindakoaz arro, baina ez konforme, eta aurkizunera begira jartzeko, Euskal Unibertsitatearen katedrala eskailera eraikitzen, eraikuntza sartu dut nire izenburuan, kate begiak pertsonak, artizau horre garrantzitsua dialako, baina eraiki egin behar delako proiektua. 50 urtez herri unibertsitatea, UEUren beste aldarrikapen bat, unibertsitateari egozten zaion elitismo horretatik urrentzea, herrikoia izatea, euskal gizartearen premiei erantzutea, eta mende erdia utopiaren xerka, ezta? Horren adierazle, portada asko izan ditugu, politenak niretzat argian jasotakoa hor ikusten da orain, azalduko dudan Larraonaren ikastegi hori betea, jakituria eta jakintza alor ezberdinetaz hitz egiteko gogoz, eta Ipar Euskal Herriko hitza, Ipar Euskal Herrian jaio ginelako guretzat lurraldetasuna oso garrantzitsua da, eta hor txillardegi handia klaseak ematen, eta hor ere herri unibertsitatea aipatzen. Historia hau errelato bat egingo dut, eta historia 3 zatitan banatu dut, azkenean palanka ero motivazio horietan bukatzeko, eta sorrera Baionan kokatzen da, Ipar Euskal Herrian, eta joan behar gara 1970 hamarkada horretara, 2 urtez Baionako euskal asteak oso beteak egon ziren, bertan biltzen ziren euskal kulturaz, hizkuntzaz, erlijioaz, pentsamenduaz, ideologiaz hitz egiteko euskal pentsalari, garaiko euskal pentsalari asko, eta 72an Unibertsitat Katalunia destiu sortzen da Katalunian, Kataluniatik usain berriak datoz udako unibertsitatea dagoela bertan, udan, eta olako zerbait egin behar genuela Euskal Herrian, Euskal Herriak gizarte bezala udako unibertsitate bat behar zuela, eta horri euskal aste horiei jarraikortasun bat
eman behar zitzaiela. Lehen edizio horren antolaketa talde batek hartzen du, eta horren usta da 73an udako ikastaroen lehen edizioa, abuztuak gaizki dago, 29tik irailak 8 eta honen inguruan esan behar, abagune politiko oso konkretu batean sortzen dela eta ez da kasualitatea Ipar Euskal Herrian sortzea, hemen Franco oraindik bizirik dago, oso komplikatua zen olako giro bat eta euskal pentsamenduaz eta gure hizkuntzaz eta horrelako hausnarketa gune batzuk irudikatzea Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herria ere ieslari askoren aterpe zen, eta abagune politiko horretan kokatu behar dugu, Ainarak eskatzen zera, gizarte aldatu da, bai, noski aldatu dela, abagune oso konkretu batean, eta lehen edizio hori, Maurice Ravel ikastegian antolatzen dugu, Donibane Loitzunen, azten gara, 73 eta 74an Donibane Loitzunen egongo da EU, eta hurrengo 2 urteetan Larresorora, Apeztegira pasatzen gara, Ustaritzera. Horrek izango dira lehen relatonen nire 4 urteak. Lehen edizio horretan, Baionako Euskal Estetik gatoz, eta puri-purian zegoen, eztabaida eta honetaz hausnartzea, eta 60 lagunek parte hartzen dute, ez zegoen zailik, ez zegoen jakintza alorri, gaur egun unibertsitateak antolatzen diren jakintza alor horiek oraindik era, talde bakarrean dena joaten ziren hitzaldi guztietara, eta horrela abiatzen da. Abagune politikoa aipatu dut, baina abagune akademikoa, zegu unibertsitatean mugitzen gara, eta oso unibertsitatean euskaraz, zenik hitz egingo dut euskararen sozializazioa eta transmisioa unibertsitatean euskaraz ez zegoen ezer, oraindik EHU esen existitzen, ez sortu gabe zegoen, baita Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Ipar Euskal Herrian zer esango dizuet, baina bai zegoen bultzada sozial handia. Ikastolen mugimendua oso indartsu zegoen, oso belaunaldi potentea izan zen, gero ikusiko dugun bezala, oso bizia zegoen euskararen aldeko mugimendu hori, hor olatu handi bat bizi zuten, hori bizi izan zutenak, eta azpimarragarriak gero UEUko hori izpide hartu duelako ere, Euskaltzaindiak Arantzazuko biltzarrean 78an euskara batua definitzen duelako, eta hor euskara batua jaio berria zen, eta euskara batua erabaki zen alor guztietara eraman beharra zegoela, baita unibertsitatera ere. Orduan belaunaldi eta hor biltzen hasi ziren horrek abagune akademiko honetan ere mugitzen ziren. Liburu bat daukagu, Udako Euskal Unibertsitate Euskal Kulturgintzan lehen urteak, eta hortik hartu ditut irudi batzu pizkat garaia ere islatzen dutelako, lehen biak 1933koak dira, baina bai ikusten da Errepublika garaian ja estatutua, autonomia estatutuaren kanpainan ja irakastola nagusiaren eskakizuna, unibertsitatea, aipatzen dela, el estudiante pobre tendrá acceso a la universidad vasca, ja 33ko aldarrikapen batzuk dira, eta ja ez dakatamen, baina frankismaren azken urteetan, ikusten da beba 76ko kartela, ikasle abertzale mugin dena, euskara behar dugu eskola lantegietan unibertsitatean, ez? Kontuan izan euskara maila sozialean erabiltzen zala, baina goi mailara oraindik dena zegoela egiteke, ez? Hau da pizkat abagunea. Kuriosoa bai, liburutik atita, lehengo UEUko ikastaro horietan entzuleak hor jartzen du Pierre Lafitte eta Andolin, esperientzia eta gaztetasuna. Bueno, harritu nau, bi emakume agertzen dialako, gizonezko asko, betaurreko asko, baina, kuriosoa ja, lehen edizio horretan, Euskal Unibertsidadea, ikaslea bete beharreko txartela, eta, lehen kartela ere bai, hor Donibane Loitzune, Maurice Ravelen, garrantzitsua izan zen ikasen bultzada eta Euskaltzaindiaren beza orain ikusiko dugun bezala. Katebegiak eraikuntza proiektu hau guztion artean eraiki dugu, baina hauek hasi zuten, ikusiko duzuten bezala, eta talde bezala katebegi asko, dauden guztiak katebegiak dira, baina falta dira asko, noski, gizonezko talde hau aurkeztuko dizuet, Jan Jaritxalar izan zen bultzatzaile nagusienetariko bat, orduan ikaseko burua zalako, maizke gainera Euskaltzaindiaren buru orde ere bazan, Bordeleko Unibertsitateko irakaslea ere bazan, pentsalaria, denak dira, pentsalaria, politikariak, idazleak, euskaltzaleak, militanteak, denak dira, eta jakintza alor ezberdinetakoak, baina, Jan Jaritxalarrek behi izan zuen bere biziko pisua Euskal Herriko garai hartako gizartean, eta ondo posizionaturiko gizon bazan, unibertsitatean ebazabien, Bordeleko Unibertsitateko irakaslea zen,
eta bera izan zen lehen edizio hau antolatzearen arduradun nagusia. Bere ondoa, Manes Goienetxe, UEUko lehen zuzendaria, momentu horretan ikaseko idazkaria zen, historialaria, jakintza arloz, eta kultureragile oso garrantzitsua bai Ipar Euskal Herrian, euskaltzaletasunaren aldeko mugimendu askoren sortzaile eta garatzaile nagusi bat izan zalako, ez bakarrik UEU, baizik eta ikas eta zehazkaren atzeko mugimenduetan ere egon zelako. Pierre Sarritor izan zen beste eragile bat, hau ere idazle politikaria, jakintza alor bezala literatura landu zuen, teologia eta filosofia ere bai. Denak zeuden 50 urteren bueltan, gaztetxoena Joseba Intxausti da, 35 urte zituen, idazlea, eta jakinen zuzendaria lehen urteetan. Carlos Santamaria matematikaria, eta euskararen eta euskal kulturaren aldeko ekintzaile nagusienetariko bat, eta ondoan Juan San Martín, Eibarko semea, Jose Luis Lizundia eta Juanjo Zeharretekin biak euskaltzaindiak, eta evidente gelditzen da gizonezkoak daudela, pentsalaria, militanteak, euskaltzaleak eta euskaltzaindiaren babesa garrantzitsua izan zela garai horretan. Orduan, honek izan ziren pizkat kate begien horren isla. Esan dudan bezala, basamortua, zegoen, Euskara Unibertsitatean ez zegoen, bizi duteneak entzun eta Big Bang bat bizi izan zuten, belaunaldi miraragarri bat izan zen, ezina, ekinez egina, errealitate bihurtu zutenak, garbi zuten Euskal Unibertsitatea aldarri zuten, eta garbi zuten Euskara goi mailara eraman behar zala, akademiara eraman zela, eta egin zuten gauza oso komplikatu bat, unibertsitate mailako Euskara, ezagutza euskara errazean transmititzen. Nik uste dut hor dagoela gakoa, komunikazioan, transmisioan, eta gauza komplikatuak, gero ikusiko ditugu zelan aldatu diran belaunaldiak, ikerlari euskaldun belaunaldi gazte oso potente badaukagu, eta ze garrantzitsua dan zure jakintza lor hori eta dakizun guzti hori euskara errazean transmititzeaz. Hori egin zuen belaunaldi honek. Ipar Euskal Herriko urte hauek, lau urte hauek, lehengo biak Donibane Loitzunen eta beste biak Larrezoron, ustaritzen, horri ezarri ziren euren zimantagarriak, oinarriak, baloreak eta heldulekoak. Gauza asko aldatu direla ikusiko dugu gizartean, baina egia da gero, arrotasunez esan detago, oinarri eta balore horrek puntu egin handi batean oraindik ere mantentzen dirala. Eta zeintzuk dira horre azkenean euskarazko goi mailako irakaskuntza bultzatzea, euskara eta unibertsitate munduak elkarrengana zubiak eraikitzea eta elkarrengana hurbiltzea. Gero ikusiko dugu korpusak eta liburugintzak ze garrantzia duen eta euskarazko testu liburuak bultzatzea, ekoiztea eta zabaltzea hasieratik erronka nagusi izan zen, oraindik ere irauntzen duena. Ze garrantzitsuak diran topaguneak, bilguneak, elkarrekin egotea, elkar zaintza, eta ze garrantzitsua da sarea egitea, komunitatea egitea, eta pertenentzia, ez komunitate baten parte izatea. Horrek izan ziren lehen urte hauek, eta gero kualitatiboki garrantzi izango duten urteak etorriko dira, baina nik uste dut hau kuantitatiboki oso sorrera potente izan zala, gero UEU orain gaur egun ulertzeko proiektu, ezta? Lehen sorrera horretatik, bigarren errelatonen bigarren partera pasatzen gara Larraonara, orain batzuk ezagutuko duzute beste batzuk ez, Urrezko Aroa deitu diot, 77an kokatzen gara, eta, lau urte oso emankorri izan ziren, esan dizuet lehen edizio horretan 61 pertsona, hurbildu zirela Donibane Loitzunen, baina talde hori azten joan zen, hasieran zegoen zailik, danak hitzaldi guztietara joaten ziren, baina egituratze prozesu horrek ekarri zuen jakintza alor ezberdinetan zailak, lehen esan dudan, oinarri sozial hori, militantzian oinarritutako zailak urte osoko lanean aritzea, eta Franco ja hilda zegoen, gauzak aldatzen ari ziren, euskaltzaindiak babesa handia eskaintzen zion, hegoaldetik ikasle asko hurbiltzen ziren, eta kostata, bai izan zen pizkat erabaki, ez daki traumatiko bat, baina ondo pentsatako erabaki bat, Manes Goienetxek ikaseko idazkaria zenak, eta UEUko lehen zuzendariak lekukoa pasatzen dio eskuman dagoen Martin Orberi, bere izan zen bizirik dago, bere izan zen 76 83 UEUko zuzendaria, apaiz katolikoa, eta jakintza arlorra filologia landu zuen, eta Manes Goienetxeren lekukoa Martin Orbek hartu zuen, hor balenen bakaikoarekin dago, urrengo zuzendaria, eta iruditu zait argazki polita biak daude irrifartzu, Larraonako pasilloetan, eta belaunaldi miraragarri horrek pasautako lekukoa badirudez arrotasunez, eta urte oparu batuen hasiera bezala
bezala irudikatzen dute, eta gustatu zait bigarren historiaren bigarren parte hau azteko polita iruditu zait argazkia. Beraz, Uztaritzeko Larrezorotik Larraonara pasatzen gara, Urrezko Aroatera, eta 2000 urtera arte iraunduko du aro honek. Bai, mende berria hasi arte, eta hor sartzen naiz ni ez dena, mende berrian, baina Urrezko Aro honetan, bueno, parte hartu nuen ikasle bezala, eta bueno, oso garai polita izan zen. Hego Euskal Herrira salto, esan dudan bezala, jauzi pentsatua eta bueno, bai, pentsatua, hausnartua, lehen esan dut kuantitatiboki garrantzitsua, orain izaten dut kualitatiboki garrantzitsua, eta, bueno, holan lerroburu batzuk emotekotan, arrakasta handiko urteak izan dira, etorkizun oparo baten azmenta ero hasiera, eta ondoko, gerora, 2000 urtera iritzeko gara, eta ondoko 25 urterako azpiegituraren sendotzea ekarri zuten urteak. Zer da Larraona? Larraona barnetegi bat izan zen, horrek suposatzen duen guztiarekin. Hori bizi izan zutenak, nik ere bizi izan nuen azken partean, baina 77, 83, 88 urteetan bizi izan zutenak loraldi bezala definitzen zuten, bertara ikastera hurbiltzen ziran, ikasle tipologia eta hitz egitea ere eskaitu zidan Ainarak, bueno, hasieran Ipar Euskal Herria hurbildu zirenak izan ziren, bueno, guazen biltzera eta guazen euskal kultura hitz egitera. Hemen ja egituratze badago, zailak daude, jakintzarloak daude, baina jendea zoan ikastera, bai, baina ere ondo pasatzera, sozializazioa, transmisioa, sozializazioaren garrantzia, 15 bat irauntzen zuen, orain umeak, ez da udaleku, eta 15 bat irauntzen zuen, eta hor aurkezten zen urte osoko lana. Ja, zailak egituratuta zen, militantzia oinarritzen ziren, filosofia, kimika, matematika, bertsolaritza, pedagogia, psikologia, eta urte osoan, materiala prestatzen zuten, gero, eztabaidak planteatzeko, mahai inguruak egiteko. Baina, bueno, pizkat profil aldatzen doa, egituratze badago, jakintzarloen disiplinartekotasuna dago, oraindik ere euren balorea dena, disiplinartekotasuna, eta behin eta berriz ere, azpimarratzea gustatzen zaiguna da, ikasle eta irakaslearen hartzeko horizontalitatea. Hau da, bertara hurbiltzen ziran ikasleak irakaslearekin batera, ikasle gazteak joaten ziren, eta txillardegi batekin topo egiten zuten, eta txillardegitiz eraten zuten, xurgatzen zuten, eta oso egitura horizontalea zan. Eta, bueno, loraldia erabili dut, baina arnazgunea ere bazan. 15 urtez, Euskal Herriko puntu ezberdinetatik hurbiltzen ziren ikasle eta irakasleak oasi bezala ere definitzen zuten Larraona. Beraz, ikastegia zen, barnetegia zen, formazioa jasotzen zen, baina sozializatzen zen, ondo pasatzen zen. Eta hemengo argazkiak, bai liburutik atarata, hor ikusten ditugu ikasgelak, ez dakit resoluzio oso ona ikusten dena hemen, baina lehen argiaren portadan ikusi dugun gela hori, betea, eta gero gau parteko ondo pasatze horrek, antzerkiak, bertso saioak, gaubelak, eta hori zelako bai markezkua. Lehen aipatu du liburugintza, ze garrantzitsua dan materiala, ze garrantzitsua dan korpusa, eta hor liburuak, Larraonako pasilloetan, gaueko dantzak, prentza bulegoa, idazkaritzako barreak, beste aro honen beste irudi oso adierazgarri bat. Poloikoki, 2000 urtera arte kolorea sartzen hasten gara, berriz ere jolasak eta abar, eta bertan euskaraz trebatzen ginen, materiala sortzen zen, korpusa egiten zen, eta lexiko teknikoan ere aurreratzen zen. Esan bezala urteko lanaren emaitza zen, eta, eztabaida, hausnarketa eta abar hori. Hemengo argazkiak eta KTB-a txillardegi, soziolinguista, hizkuntzalaria, kimika, Jose Erraetxebarria fisikan, soziologia, Miguel Etxenik fisikan, Angeles Iztu eta matematikan, Kepa Sarasola informatikan, jakintza alorrak horra gertzen dira, emakumeak azten dira gertzen, eta, hor bai esan behar dudana da, poliki-poliki, ja, akademian Euskal Herriko Unibertsitatea sortzen da, NUP sortzen da, ja, bertara hurbildu diren gaztetxoak azten dira, hor ikusten ditugun gazteak, euren ibilbide akademikoa
akademikoa egiten unibertsitatean, eta Euskal Herriko Unibertsitate eta NUPen eta Euskararen normalizazioa garatzen aztena, Euskara planak azten dira, Euskarako plazak ateratzen azten dira, eta argitalpen zerbitzua sortzen dugu egun hasieratik lehen esan dudan garrantzi horregatik. Kate begi horretan, kepasara sola ipatu nahi dut, hor dago nerekin irrifartzu, urte hurren alkarrekin ospatu dugulako, eta bueno, hemen aipatzen ditudan kate begi guztia, jakintza arlor batetik datoz, doktoreak dira, irakasleak dira, baina ueun oso garrantzitsuak izan dira, egituratik pasa direlako, eta adibidez, informatika fakultatea gaur egun Euskararen normalizazioan zerbait baldin bada, isa taldearen sortzearen gatik ere izan da, hizkuntza konputazionala landu dute, xusen sortu dute, itzulpen automatikoa landu dute, eta Euskararen normalizazio horretan kate begi garrantzitsuak. Lore Herriondo beste kate begi garrantzitsu bat, bera ere zuzendari izan da, horra agertzen naiz Mari Carmen Menikarekin bai, Lore pedagogian doktorea, baina Euskal Kurrikulunaren bultzatzaile, Ulibarri programaren bultzatzaile, Ikasi aldizkariaren sortzaile, eta bueno, gustatzen zait Mari Carmen Menika ere badagoelako, eta behan Gaztetxo Larraonan badaude Mari Carmen Menika eta Nekane Intxaurtza, bere izan zen Mari Carmen idazkari nagusian era aurretik, berak pasazidan lekukoa, bera ere katebegia da, eta liburugintzaren prozesuan Nekane ere oso pieza garrantzitsua izan da. Argitalpen zerbitzua hasieratik korpus ikuspegi batetik oso garrantzitsua izan da egu, azpiegitura bibliografikoa aberaztea oso garrantzitsua zalako, euskarazko terminologia beharrezkoa dalako, sintesia finkatzen lagundu behar genuelako, hortik usta, argitalpenak, liburuak, aldizkari zientifikoak, hor gure azalak, izan aritmetika, izan psikologia, izan eskola, eta Jose Retxebarria haundia, nahi izan dut bebai islatzea, beraz dagoelako Larraonan hasieran, oso garrantzitsua izan da Joserra katebegi moduan zientzia teknologia alorretan euskaraz gai guzti horrek ezaguratzeko sekulako lana egin duelako, eta sekulako aintzindairi izatea aldarrikatzen euskarak edozein jakintza alorretan erabiltzeko hizkuntza delako, oso esanguratsu, eta bueno, guri omenaldia egin genion eta liburu bat argitaratu genuen bai jauna, bai fizika euskeraz, eta hori da Adolfo Suárez, Espainiako presidenteak esan zuelako, fizika nuklearra ezin dela euskeraz irakutsi, eta berak esan zion, bai, fizika irakutsi daiteke euskaraz. Eta gero berak holan egin dioten elkarrizketa batean, eta urte hurren horretan, Larraonako urteetan berak sistema referentzialak mekanikan hitzaldi bat eman zuela, eta Ita Villasante hurbildu zitzaiola, eta esan ziola, oso interesgarria iruditu zaitez, omenaldia egin zitzaion, eta gaur egun hor, Durangoko azokan, liburu eskuan, azken liburua gurekin argitaratu, eta liburu salduena izan dana Durangoko azokan. Argitaletxe, aldizkari zientifikoak, Gidor Bilbao eta Jokin Apalatek bebai, bertako zuzendariak, referente bebai, aldizkari zientifikoetan euskara egon dadien. Urte hauetan, ueun trebatutako eta ekoitzitako liburuei esker, heltzen gara 2000 urtera, eta ia karrera guztiak euskeraz ikas daitezke EHUn, lan kolektibo izugarria dago atetik, kriston bultzada eman zitzaion Euskal Unibertsitatearen ideiari, komunitate bat sortzen lagundu zion, eta danok esaten dute Larraona euskalgintzaren ikur, eta euskaldun askoren iruditegian egon den ikastetxe bat izan dela hor talde argazkia, eta horraz ginen tarte honetan bebai udatik irtetzen, eta ueuk lehen kongresua egiten du, eta oinarri soziala eta bazkidetzaren figura ezartzen du. Urte hurren honetan, kate begiei ere omenaldia egin zaie, zuzendari guztiak daude hor, bertan esan zen, eta lantaldea zer, lantaldea hor dago, baina nik kate begia, zuzendarien militante horretatik, bazkideak, lantaldea eta zailburuak ekarri izan ditut, lehen esan dudan egituratze horretan, zailekin jarraitzen dugulako, guzti hauek militantzia zuegun, euraren denpora dedikatzen dute, eta hor daude, ez da, fizika, kimika, matematika, bertsola, ez da, pedagogia, eta hauek dira bebai gure kate begi garrantzitsuak. Mende berrira heltzen gara, 3. parte honetara, hor den aldatzen da, Larraonak berakada, errepideak egiten dira, barnetegi eredua krisian sartzen da, kilometrajeak errez egiten dira, Donostia Iruña oso errez iristen zara, babesletza eta aitortza instituzionala jasotzen hasten gara, hitzarmenak sinatzen unibertsitate desberdin, eta baliabide, lanpostuen, hazkuntza. Gure katedral txikiaren eraikuntza Markeskoan hasten dugu, hemen dagoen Jauregian Eibarko Udalaren lagapen hitzarmen batera, eta horrazten gara, ezke
dana izan daiteke euskeraz jaso ahal izatea, baina udatik urten behar gara, presentzialetik urten behar gara, eta urte osoko eskaintza bat irudikatzen hasten gara. Hor Xabier Izazi bai, gure ueko zuzendaria Markeskoako giltza jasotzen, eta hor Markeskoa gure katedral txikia, eta hor udatik irtetzeak suposatzen zuela. Ez azten gara ja informatikarien bilkura, naturzientzien bilkura, azten gara Baionan gure udako ikastaroa mantentzen, Iruñan, Eibarren azten, Donostian, bilkura asko egiten, jakintza alor ezberdinetako topaketak eta jardunaldiak sustatzen. Udako ikastaroei eusten diogu, 50 urtez udako ikastaroak antolatu ditugu Baionan, Iruñan eta orain Eibarren eta toki askotan, hor gure katebegiak eta onlineko eskaintzara saltoa, ezta? Teknologia daukagu, pedagogia daukagu, eta pentsatzen dugu euskal gizarteak bai online irakaskuntzarako eredu propio bat, eta merezi dugula gizarte bezala euskaraz online trebatzea, eta goi mailako bizialdi osoko prestakuntza hori euskaraz eta online jasotzea. Esan bezala, jada ikasi daiteke dena euskeraz, unibertsitatea ia dena, eta gehien bat EHUn, zegu lurraldetasunaren ikuspegitetik nupe mere basamortua jarritzen dugu, eta Ipar Euskal Herrian oraindik zer esan, baina saltoa eta perfilari begira eta ikasleari begira etengabeko prestakuntzara egiten dugu saltoa, jardunaldi eta gradu ondoketara. Esan bezala, jakintza alor ezberdinetako jardunaldi ugari antolatzen ditugu, 100-etik gora, eta orain dela 20 urtetik, gradu ondokoen esparrua lerro estrategikoa da, euskaraz ere, behin graduak eginda, gradu ondoko horiek euskaraz ere egon daitezen. Egituratze horretan eta euskal komunitate zientifikoaren trinkotze horretan garrantzitsuak iruditzen zait islatzea zuentzat ze garrantzia daukan euskararen transmisio horretan inguma bezalako tresnak tezikerrek ero artizarrak, inguma euskal komunitate zientifikoaren datu basea da. Gaur egun, euskaraz ekoitzi den guztia idatzi zeinaoz inguman dago, bertan daude 46.000 dokumentu, 13.000 egile euskeraz hitzaldi bat edo zerbait euskeraz produzitu dutenak, teziker da euskarako tesien korpusa, euskaraz edozein unibertsitatetan euskaraz ikasi daiteken doktorego tesien bilduma jasotzen du, eta artizarra da sare sozial bat, tekniko profesionala, LinkedIn moduko bat, euskal ikertzaile eta profesionalak saretzeko, ez berriz ere sarearen indarra, eta hor gure katebegiak Iñaki Alegri eta Karmele Artetxe proiektu honen bultzatzaileak izan ditugulako. Azken txanpa honetan ikerketa aipatu behar dut, gizarte aldatzen ari delako, graduetatik gradu ondokoetara pasagara, jardunaldietara, liburugintzara, eta txiotesia eta ikergazte editutor, lehenaren 6 edizio eta bestearen 5, zer da ikergazte, da 5 jakintza alor biltzen dituen kongresu bat, nazioarteko ikerkuntza euskaraz, 200 ikertzailetik gora biltzen dituena, aurten kursalen egongo gara, maiatzean, eta txiotesia lehiaketa bada, zarean egiten duguna, askotan euskaraldiarekin koinzitzen duena, zarera ere euskara eramateko, eta 6 txiotan zure tesia laburtu behar duzu, eta hor ezagutu ditugu 360 ikertzailetik gora, zoragarri, belaunaldi zoragarri bat euskaraz ikertzeko autua egin dutenak, hau da ikergazte, hitzaldi oso goi-mailako hitzaldiak dira, poster eta ahozko aurkezpenak dira, tailerrak dira, zarea dira, sari bat dago, eta gaubelak eta afariak daude pizkat balarra honaren espiritu hori hartu nahian. Hauek dira gure palankak eta gure motivazioak, euskal ikertzaile gazte hauek ezaguten digutenak, auspotzen saiatzen garanak, elkarrizketzatzen ditugu, sarera eramaten ditugu, berdin da, gaitegiak hor ikusten dituzue, jakintza alorrak ikusten dituzue, UEUFestak ere egin genituen urte hurrenean, akademia plazara eramateko bertsolariak bezala, lehen esaten dudanak, goi mailako jakintza hori ez, zer egiten du biofizikari batek, hori Markezkoan da, hemen, Eibartarra da, Jone, eta egin genituen festak hiriburu guztietan, Lapurdin, Iruñan, danean, eta zan pizkat jakintza alor hori gizarteratzeko beraz hemen gure palankak ere. Eta hauek dira, azken txiotesian, 105 txiolarik, egun bat pasa zuten euren txioa 6 mezutan, euren tesia 6 mezutan laburtzen, eta 105 ikerlari hauek bebai dira gure katebegiak.
orainera iristen gara, ikerlari gazteak, belaunaldi gazteak, horri pini dugu guk fokoa, graduak badaude, ez toki guztietan, etengabeko prestakuntza hor dago, korpusa lantzen ari gara, onlinera salto eman nahi dugu, baina oso garrantzitsua da, eta lehen postit bat, nire postita garbi ditut, nun kokatuko ditudan, Euskal Komunitate Zientifikoaren trinkotze eta sustate horretan, gazteak hor ditugu. Urteurrenak ilusioa piztu dugu, aktibazioan eragin du, atxikimendu handia, sare leial eta egonkorra dugula ikusi dugu, eta horrek indarra ematen digu, palanka komunitatea dalako, komunitatea sortzen ari gara. Oso komplikatua da gaur egun euskeraz ikertzea, akreditazioak eta balio akademiko horretan euskera ez dalako prestigiatzen, hori da bere gure lana, balioan jartze euskaraz ikertzea merezi duela, ze gaur egun ingelesa gaientzen ari da, globalizazioa dago, ez da bakarrik gaztelania, ingelesa indar handiarekin dago, eta guk horrek auspotzen ditugu, saretzen ditugu, pertenentzia, esateko, ez zaude bakarrik, euskaraz ikertu daiteke, agian zure ibilbide akademikoan ingelesez divulgatu ero argitaratu beharko duzu, baina euskaraz ere, ez zaude bakarrik komunitate bat duzu atzetik, ez? Eta palankak, pizkat azkar joan naiz, Ainarak esan didalako orain dela aspaldi 10 minutu eta horra azeleratu naiz, ze asko nuen esateko, baina, nik uste gure palankak, UEU, ez gara unibertsitate, baina eragile bagara, katalizadore bagara, gu izan gaitezke palanka bat, jendartean eragin dezakegu, feedback handia jaso dugu gure urteurren horretan, beste palanka bat elkarrekintza da, elkar zaintza, elkarren beharra daukagulako, hau osatzen dugun guztiak, eta unibertsitatean euskaraz ikasi, irakasi eta ikertu nahi dugun hoiengana iristea nahi dugu esateko. Ez haude bakarrik, asko gara, komunitate bat gara eta elkar zaindu behar gara, ezta? Oso azkar ere zientzia teknologia eta berrikuntza euskal sareko agente izendatu berri gaituzte, eta hortik ere ikerketa sustatu ez euskarazko ikerketa egin nahi dugu. Euskarazko ikerketa euskal gizartearen premia eta gure balioak eta Carlos Santamariak esaten zuen, euskal hizkuntza gure nortasuna zeintzu dira, ze motatako ikerketa egin nahi dugu. Eta goi daukagu, ikastetxe txikia, goi mailako online institutua, euskaraz eta online eskaintza urte osoko integral bat egiteko, titulazio berriekin hastea nahi dugula, eta hor ere palanka izan gaitezke, titulazio horretan nahi ditugulako, lehen esan ditudanak sartzea, euskal kulturaren transmisioa, irakasle berriei, belaunaldi berrien irakasle izango direinei, heldulekuak eman, euskal kulturaren transmisioaren ingurukoak, euskal kurrikuluna, euskarazko komunikazio akademiko egokia, euskararen zuzentasuna, kezka handia dago, euskararen erabilera, ikaslek ez dutela maila nahikorik eta euskaraz komunikatzeko ere, ez dutela trebezia. Hor eragin dezakegu, horrek izan daitezke palanka, gu ez gara unibertsitate, txikia gara, gure txikitasunetik bebai, gure lana, gure eginkizuna izan daiteke, titulazioetan halako gaitegiak txertatzea. Utzuneen detekzioa deitzen diogu horren, nun dago beharra, euskaraz ikasi daiteke, baina prestigiatzen dugu, balioan jartzen dugu euskaraz egitea, orain, dokipini du, doktorego eskola dalako, baina doktore gaiei, justu joan zan astean, eskaintza bat ireki genuen, eta bete egin dira 3 egunetan ikastaroak, eta da hori euskara jantzia nola itzegin, nola ikertu, nola dibelgatu euskaraz, tailer txikiak, 15 ordutakoak eta bete egin dira. Orduan, palanka bat izan daiteke, euskeraz ikasi daiteke unibertsitatean, baina, asko dago egiteko. Eta beste palanka bat gurentzat eta motiba lurraldetasuna da. Gu presente egon gara hasieratik Baionan eta Iruñean, asko dago egiteko, eta nik uste dut hori bai motivazio bezala ahulgune bat baino, ahulezia bat baino motibagarri izan daiteke, eta hausnarketa eta gogoeta eta gizarteratzea, zer nolako unibertsitatean euskerak ze papel bete behar du, eragile gara, lehen jakin ikusi dugu, 77an, Carlos Santamaria, jakinek 3 ale monografiko egin ditu Euskal Unibertsitatearen ideian ingurua, bat 77an, beste bat 100. alean, eta beste bat, pasaden urtean, pizkat Euskal Unibertsitate horri begira, eta Bilgune izaera eta komunitatea. Bukatu nahi du, eta zinaiz iparraldean, lehen edizioko kartela hau da, eta azken ediziokoa, udako ikastaroak, 50. urteurrena, 50 urtez, etenik gabe edizioze arnazgune akademikoak izan diralako udako ikastaroak, plaza eskaintzen diogulako euskarari goi mailako jakintzan ere irabilia izan dadin, eta horrek dira gure motivazioak. Eskerrik asko, oso azkar joan naiz, Ainara ikusi dut hor, eta esan dut,
Bai. Eskerrik asko, bai badakit erakutsi dutzuan momentuan. Pizkat berandu hazien gara baina, Bai, pizkat berandua, baina pizkat Claro, berandua maitxu daube, bai. Basari unibertsitatea, Osea, 3 bider, 4 bider, ez dakit zenba bider esan zuen, ez gara unibertsitatea. Bueno, juridikoki, izaeraz. Totalmentian sari unibertsitatea. Zoragarri izan da. Ez dakit batek zehose komentatzeko, galdetzeko badakan. Igual xokian gauz, horren beste informazio... Claro, es que ipini destazu aur kartela, te esan dut, ai, ama, oinokan larra hona, nao. Esprinta indozu, bai. Bueno, igual gerora betorriko dia, ez dakitxana zehose dao sarietan, pero ez dakitxein, ez... Vale. Eskerrik asko... Bueno, moldatu naiz, moldatu naiz. Zoragarri moldatu zera, eta inolako dudarik ezeka hon. Bai, nahigo supera kenduko izuan, Eskerrik asko, Ane. Bueno, Aneren hitzaldi zoragarri hau entzun ostian, oin digestinu egin bihau, asko izan da, eta gainera estutu dut, eta esprinta hau dau, eta orain beste emakume zoragarri bat eukiko dugu hemen. Gurekin Idurrez Isabel, kontseiluko idazkari nagusia, kazetari, antropologo, gauza asko esan genezaken beran gainean, baina nabarmendu beharko genduk ez da euskara eta feminismoarekin lotutako lanak, ezaguna da batez ere alor horretan, baina gaurkoan, horre relato horretan, ez da atzera begira, aurrera begirako zera horretan, euskalgintzaren ibilbidearen errepaso egingo desku. Atzera begira jarriko gara, aurrera egiteko. Orduan, oraingoan ere uste dut trinkua izango dela, bi emakume potenteekin hasi dugu goixa, han eta orain Idurre, hemen gabizau prestaketa lanetan segitxuan hasiko da. Bizen bitxartean zozo okurritzen bajatzu, ero... Bai. Itxain. Mikro hartu bestela ez da entzuten gero... interakzinua, zein izan da. Mekanek intzautzak hanen azalpen guzti hori, hain sakona eta zoragarria izan dela, zorionak. Gauzak entzunin biadia. Mantzua goin diokan zoragarri xaua. Gero YouTubeen badago aukeria reproduzitzeko abiadura moteltzeko. Igual anena hola entzungo dugu. Vale. Zutikin lehikezu nahi desu bezala, vale? Vale. Bueno, lehen esan duguna Idurrekin lagako zaitxuet, uste dut... Horrela, bai? Bai. Zurea da hitza, Idurre. Bai, bueno, egun ondanoi eta eskerrik asko eta kitxokoei lehenik eta behin gonbidapenagatik eta olako goiz ederrean hurbildu zareten guztioi ere bai. Bueno, hasi baino lehen desenkusa txiki bat gripe batetik nator, orduan pixka bat burua lauso badabilkit, oraindik febrikula tarte hortan nabilelako. Da. Bueno, euskalgintza atzeak ere erakutsiko ote digu aurrea nola dantzatu. Nolabait izenburu hori jarri diot orain dakarkidanari, hain zuzen ere transmisioa izanik gaia, uste dudalako momentu honetan benetan transmisioa behar bezala gauzatzeko, euskalgintzak bere transmisioa behar bezala gauzatzeko, euskaltzaletasunaren aktibazioan benetan eragiteko zailtasun handiak ditugula, eta zailtasun horiek eta nolabait bestera batera
bada ere uste dut aneren kontakizunean agertu direla printzatxo batzuk, baina bueno, saiatuko naiz agian nerea ez da abentura baten kontaketa izango, igual problema batzuen esposizioa baizik eta ia denon artean irtenbideak bilatzeko modua edo abiatzeko edo hortan gaude, nik uste denbora asko daramagula ja honetan, etengabeko ariketa da eta gainera etengabeko ariketa izango zaigu, baina bueno, urras txiki bat edo proposamen txo bat. Lapurreta batekin hasiko naiz. Hain zuzen ere, Jon Sarasuari lapurtutako aipu batekin. Gaixorik gaude, gaixotasun hori minbizia da. Minbizia duen komunitate bat, terminala izaten aldena, ez bada tratamendu serio bat egiten. Justu hau honela nonbait, 2021 batean esan zuen, Baionan UEuko jardunaldi batzuetan hain zuzen ere. Baina ez da azken aldia izan Sarasuak ideia hori ekarri duena, azken boladan berriro entzun diogu, eta Sarasuarena dakart, batetik euskalgintzan itzala handiko pertsona delako, baina uste dudalako hitz horiek laburbiltzen dutela nolabait azken boladan euskalgintzan dagoen diagnostiko partekatu bat, bai? Batzuek erabatera formulatuta, beste batzuek beste erabatera formulatuta, baina uste dut oso errotuta dagoela larritasunaren ideia, bai? Euskalgintza askotarikoa da, bai sektorialki, bai ikuspegi aldetik, baina esango nuke momentu honetan badagoela batasun bat diagnostikoari dagokionean. Eta zoritxarrez, diagnostiko hori ez da ona, ez da? Hala ere, gauzak behar bezala izendatzen hastea, abiaburu ona izaten da irtenbide egokiak proposatzen hasteko. Beraz, naiz eta albistea txarra izan, ez nuke esango egoera txarra denik, edo agian izan daiteke onera abiatzen hasteko bihurgune bat, ezta? Bueno, konstatazio bat nolabait. Beste konstatazio pare bat, edo beste Fernandoren egia pare bat, batzutan ahaztu egiten ditugunak, eta batzutan ziur aski derrigorrez ahaztu behar ditugunak ere. Bestela martirizatuta biziko ginatekelako, ez? Etengabe hau presente eukiko bagenu, bai? Ez dakit. Bizitzeko arnas hartu behar izaten da, eta pentsatu behar izaten dugu erosotasun askirik badugula, eta praktikatu behar izaten dugu, baina era berean hau ere tarteka ekartzea eta presente izatea ezinbestekoa da. Bi Fernandoren egia. Gaur eta hemen euskara oraindik hizkuntza gutxitua dela, ez eremu urrikoa, ez txikia hiztunetan, baizik eta gutxitua. Hau da, botere harreman batzuek zeharkatzen dituzte praktika sozial guztiak, hizkuntza praktikak barne, eta gure eremuko botere sare horretan, euskarari eta ondorioz euskal hiztunoi egokitzen zaigu menpeko egoeretan egotea. Esango nuke gainera bi geruzatan, ez da? Batetik makro geruzan, ez? Normalean politika izendatzen dugun horretan, ez da? Hau da, partida handian nolabait esatearren. Uste dut gainera, batetik Euskal Herriko eremuan, eremurik handienean, oraindik euskarak ez du ofizialtasun estatusik. Hor ja, hasten da begibistako, gutxiagotu izatea. Eta ofizialtasuna daukan eremuan ere, ikusten ari gara, azken boladan gainera oso
modu gorpuztuan, oso materializatuan, ofizialtasun horrek zenbat neke dituen berarekin, edo zenbat gutxiagotasun dituen berarekin, ezta? Epaiak ari gara jasotzen behin eta berriz, oso noranzko zehatzean, nolabait guk geure buruari euskara bizi berritzeko emandako tresnak herri borondatez auzitan jartzen dituztenak, bai? Orduan, egitura makroan horrek berak ja erakusten digu hizkuntza gutxiagotu bat garela eta botere harreman sare horretan gauden tokian gaudela. Geruza mikroan uste dut euskaraz ardazten garen non eguneroko bizitzak hainbat adibide ekartzen dizkigula egunerokoan, ezta? Ariketa bat da guztiontzako, eguneko jardunak euskaraz egin ahal izatea, bai? Eta estres linguistikoarena denok badakigu oso ondo zer den, ez? Beraz, gaur eta hemen oraindik euskara hizkuntza gutxitua da, eta ondorioz gaur eta hemen euskaraz egitea edo izatea, ze agian ez, hori ere pentsatu beharko genuke ez, hizkuntzak zer diren, ez? Gure izatearekiko, gure izatearen eraikuntzarekiko harremanean, etengabe berritu beharreko autu kontziente baten ondorioa da. Euskaraz bizitzea, egitea, izatea. Nik uste dut, iaia ohetik jaiki eta kalera irtetzen garenetik geure buruarekin berritzen dugun kontratu bat dela, ez? Egia da norbaitek esango didala, badira leku batzuk non, ez? Euskaraz aritzea berezkotasunean edo badatu horren, egia da soziolinguistikoki halako eremu batzuk badirela, hala ere oso gutxi dira, eta gainera eremu horietan bizi direnek ere, beren bizitzako jardun asko eremu horietatik kanpo egin behar izaten dituzte, hau da, ariketa guztiona eta etengabekoa da. Hau da, hautatu egin behar dugu, egunero hautatu behar dugu, eta egunero nolabait kontratu bat sinatu behar dugu. Ta gainera, autu hori haize kontra egitea da. Ez, hori da, nolabait behartu egin behar dugu gure burua. Inkluso batzutan, niri behintzat gertatzen zait, ez? Segun eta nola nagoen, esaten de, gaur okindegian paso egingo dut. Ez? Edo kafe hartzerakoan, edo beste batzutan, segun eta indartsuago nagoen, ez? Pres gaude konfrontaziorako, beste batzuetan ez. Hain zuzen ere, bai maila mikro horretan eta bai maila makroan, haize kontra aritzea delako. Eta etengabe haize kontra aritzeko, behar da helburu bat, ez? Behar da nahi bat, behar da zentzu bat, Jon Sarasua berrartuko dut berriro, berak amets bat, ez? Aipatu izan du azken boladan, behar dugu halako zerbait. Bai? Behar dugu egiten dugun, haize kontra egiten dugun horre guztiak gutxieneko zentzu bat edukitzea. Eta hori izaten da askotan daukagun eta ariketarik zailena. Nolabait, kontakizun edo diskurtso bat eraikitzea. Eguneroko borroka txiki hortara, mikroborroka horretara, ze 24 orduetan mikroborroka asko izaten ditugu, bai etxean, bai lanean, bai lagunekin, orduan bat eranstea da, edo beste batzuk eranstea. Euki behar du gutxienez zentzu bat. Eragin behar digu zerbait, euki behar du kontakizun bat. Euki behar du hitz jasoagoetan edo esateko zoru diskurtsibo bat. Edo hainbat. Ze behar bada, batzuk bultzatzen gaituena, ez da beste batzuk bultzatzen dituena. Esaten da, ez? Gatazkari dagokiola behar dugun kontakizuna poliedrikoa dela, uste dut nolabait
euskaltzaletasunaren kontakizunak ere poliedrikoa behar duela, hain zuzen ere guztioi, askotariko gizartea garen, ez eta gero eta konplexuagoa, funtzionatzeko ere gero eta kontakizun gehiago beharko ditugulako eta agian gero eta konplexuagoak. Bai? Orduan, ezinbestekoa da kontakizun edo diskurtso bat edo hainbat. UEUko beste kide batengana itzuliko naiz, Iratxe Retolazaren gana. 2018koa da, aipu sorta hau, baina uste dut oraindik ere oso ondo erakusten duela zerren mentz gauden, ezta? Zer duen faltan nolabait momentu honetan euskararen biziberritze prozesu horrek. Bere bizipenetik ari da. Nik argi dut ni ez nintzela euskaldundu hizkuntzagatik bakarrik. Euskaldundu nintzela baita ere euskal kulturara hurbilarazi nindutelako ikastolan. Barne mundua elikatzeko erabiltzen dugu kultura, eta euskarazko kultura transmititzen ez bada, euskalduntzea ere ez da erabateko izango. Azken batean, euskara biziko da baldin eta kultur komunitatea eta hiztun komunitatea trinkotzen badira. Ez jendeak euskara jakite hutsagatik. Gaur egungo globalizazioan ez dut ikusten arrazoirik norbaitik euskalduntzeko hautua egiteko. Ez bada mundu simboliko bat dagoela, afektibitate sare bat, erreferentzia sare bat. Motiboaz ari da Iratxe Retolaza. Bai? Euskaraz egiteko arrazoiaz, nahiaz, ametsaz, desioaz, kontakizunaz, diskurtsoaz. Hain zuzen ere, gaur egun daukagun beste ardura handietako bat, lehen aipatzen nuen diagnostiko txar horretan parte bat eta duela 40 urte euskara ofiziala den eremuan hizkuntz politikak diseinatzerakoan egindako ekuazio nagusiak ez duela funtzionatu. Eta da, belaunaldi berriak euskaldundu ahala, hau da, euskararen korpusa eman ahala, horrek ispilu bat izango du erabileran. Gaur egundik esatea okertu zirela erreza da, ez da kritika bat, baizik da konstatazio bat. Garai batean pentsatu zen horrela gertatuko zela, gaur egun ikusi dugu hori buru bere hutsean ez dela aski. Beste zerbait behar dela. Nolabait, korpusa ematen diegun hoiek erabiltzeko arrazoia izan dezaten. Eta hortaz ari da Iratxe Retolaza. Beste zerbait behar da. Behar ditut erreferentzia batzuk, behar dut mundu simboliko bat, behar dut afektibitatea, zerbait lotuko nauenan, ere zurdura emozionalak bat egingo duena autu horrekin. Bai? Eta berak jasotzen du, bere garaian, berari funtzionatu zion kontakizun bat. Berak ikastolan jaso zuena, euskal kulturari lotua. Aukera bat da. Bueno, pixka bat ideia hauek laburbiltzeko. Euskara egundaino bizirik iritsi bada, bai? 21. mendeko lehen laurden honetara bizirik eta noranaiko iritsi bada, izan da euskaltzaletasunak kontakizunak josten eta zoru diskurtsiboa eraikitzen asmatu duelako. Garaian garai eta lekuan leku. Bai? Iratxe Retolazak hor aipatzen zuenez, bere ikastolako, jasotako erreferentzialtasuna. Uste dut, belaunaldi batek dezente partekatu dezakegun eredua dela, ez? Jaso dugu gure hezkuntza sozializazio prozesuan, ez hizkuntza baten korpusa bakarrik, baizik eta horri zentzua ematen dion unibertso oso bat, eta unibertso jakin bat. Eta batzuokin behintzat funtzionatu du. Beraz, egonda joste bat, egonda kontakizun bat. Baina ez da bakarra, bai? Hori da, 70-80koetan jaio ginenoi, iritsi zaiguna edo batzuk aktibatu gaituena. Lehenagotik datorren zerbait da, gainera behar bada leku guztietan ez du gauza berak funtzionatzen.
bai? Baina etengabe egonda txirikordatze bat. Euskaltzaletasunaren kontakizunarena eta aktibazio batzuena, ez? Askotan, hau, euskalgintzan oso maiztutako esaera da, ez? Edo argumentarioa da, ekarriko dudana, ez? Euskarare esaten da, euskararen misterioa ez dela bere jatorria, ez da? Baizik eta gaur eguneraino bizirik nola iritsi den, hain zuzen ere, ainaize kontra ibilita, ez? Eta misterio horrek oso erantzun argia dauka, ez? Ba, milaka pertsonek, belaunaldi, hain zuzen ere, haize kontrako autu hori egin dutelako. Eta zergatik egin dute, nolabait egon delako kontakizun diferenteen txirikordatze bat. Aldatzen joan dena, tokian toki, forma desberdinak hartu dituena. Orain egingo dudan ariketa pixka bat simplifikatzailea da. Ez da guztiz horrela, baina uste dut nolabait gure genealogia pixka bat marrazteko balio duela. Ze diodan bezala, kontakizun horiek garaian garai eta lekuan leku aldatzen joan dira, baina garaian garai eta lekuan leku ere ez da kontakizun bakar bat egon, eta ez du kontakizun bakar batek funtzionatu. Bai, baizik eta hibridajeak horre importanteak dira. Baina hori guztia disekzionatzeak tesi baterako eta 6 txiotan laburtzeko zaila izango litzateken tesi baterako emango luke, eta simplifikazio ariketa bat egingo dut, baina uste dute koherentea dela, ezta? Orduan, bi aroko kontakizunak uste dut nagusitzen direla. Hau da, egon direla, naiz eta nabardurak egon eta gauza konplexuago izan eta txirikordatu eta hibridatu eta hori guztia, uste dut gure historia hurbilean edo euskaltzaletasunaren historia modernoan egon direla bi kontakizun nagusi. Lehendabizikoa lehen aroko euskaltzaletasuna izendatu dut, ez? Lehen aroko euskaltzaletasunaren kontakizuna. Eta hor nolabait, euskara galtzen ari den mundu bati eusteko tresna bat da. Bueno, Txomin Agirreren Garoa nobelaren azala ekarri dut, uste dudalako nolabait imaginarioan badela adierazpide bat hor gertatzen ari zen guztiarena. Non kokatzen dut lehen aro hori? Nolabait euskaltzaletasunak eta euskaltasunak berak modernitate aurreko forma prepolitikotik, bai? Hau da, euskaltasuna bera behar bada izendatu ere egiten etzen une batetik, 19. mende aurretik, bai? Hor egoten da transizio bat, zeinetan euskaltasuna izendatzen den, euskaltzaletasuna abiatzen den, bai? Forma moderno eta politiko bat hartzen hasten dira ideia haue guztiak, ez hemen bakarrik, Europa guztian eta ondorioz baita guk mundua esaten diogun eremu guztian ere, ezta? Orduan, horre nolabait gertatzen da lehendabiziko euskal pizkundea, lehendik ere badira arrastoak, euskaltasunaren berrekartze hortan, euskaltzaletasunaren definizio hoietan, baina lehen euskal pizkundearekin 19. mende bukaeran eta bereziki 20. mende hasieran hartuko du forma. Eta osatuko du kontakizun bat. Kontakizun horrek badauka ispilua alde batetik ekoizpen literarioa artistikoan, bai? Nolabait euskal gaia, ez? Aintzat hartzen duten edo hor errotzen diren literaturreko izpenak, gehienak gazteleraz, baina badatoz euskaraz ere, ez? Etortzen dira baita nolabaiteko euskaltasunaren instituzionalizazioak, ez? Eusko ikaskuntza, euskaltzaindia, bai? Hasten da formartzen eta sortzen da abertzaletasun modernoa, bai? Dena da garai baten mamitze diferenteak nolabait esatearren. Eta guztietan badago
nolabait mundu galera baten erresistentzia. Ez dezagun ahaztu, karlistadetatik gatozela, baina gatoz munduari begiratzen badiogu, mundu aldaketa handi batetik, ez? Eredu modernoa, mundu modernoaren etorreratik eta aurreko mundua, askoz ere ruralagoa, nekazal eremuari askoz ere lotuagoa, bere sinesmen sistemarekin, bere ekoizpen sistemarekin, bere balio sistemarekin desegiten dana. Eta hor badago mundu galera bati eutsi nahia. Eta euskaltasuna lotzen da neurri handi baten galera horren kontrako erresistentziarekin. Eta euskara izango da horretarako tresna bat. Baina tresnetako bat. Bai? Hor importantea izango da, arrazaren ideia, etniaren ideia, erlijioa bera, izateko modu bat, ez? Ohiturazkoa den guztiaren zera, ezta? Orduan, errelatori, kontakizun hori izango da oso nortasunean finkatua eta oso nortasun esentzialistetan gainera. Bueno, hori lehendabiziko aroa. Horreten handi bat gertatzen da, eta gainera, eten traumatiko bat, bai? Espainiako Gerra Zibilarekin eta frankismoarekin. Baina, ez da denbora asko pasatzen, nolabait erreakzio bat sortzen denera arte. Bai? Erreakzio bat, erregimenaren kontra, frankismoaren kontra, baina era berean badaukana asko, Euskal Herrian bederen, ze Ipar Euskal Herrian ere gertatzen da hau guztia, eta ez dago frankismorik, baina badago aktibazio bat abertzaletasunarena eta euskaltzaletasunarena. Baina lehen erresistitzegune zen mundu aldaketa hori gauzatu egiten da gainera, bitarte horretan. Lehen ere ari zen gauzatzen, gauzak ez dira egun batetik bestera, prozesuak dira, baina ja ona iristen gara 50. Pasadamendeko 50. hamarkada bukaerara mundu aldaketa hori gauzatuta dela, ezta? Ja gertatu da. Hau da, ekoizpen eredua aldatu da, fabrika, industria, konsumo gizartea dator, ez? Nolabait, jendeak, horren ondorioz, jendeak munduarekiko posizioa hartzeare aldatzen da, ez? Lehen, aurreko ereduan pertsonek ja jaiotzetik badute munduan leku bat, ezta? Badute misio bat. Gizonezko bazara, etxeko maiorazgo, ez maiorazgo, emakume bazara, zarrena, laugarrena, 8garrena, bai? Guztiak eramaten zaitu autu oso itxietara. Aldaketa hoiekin guztiekin, autu hoiek askatzen doaz, hiritartzen goaz, moderno izaten goaz, beste izakera batzuk garatzen goaz. Alaitze Aizpuruk, Txillardegi buruz egindako lan bikainean esaten du tarte honetan, gizakia eta bizitza goitik bera aldatzen direla, ez? Eta horrekin batera, euskaltzaletasunaren kontakizuna ere, ze euskaltzaletasunak bere kontakizunak beti munduarekin harremanean egin ditu, ezinbestean, ez gara kapsula bat izan, aldatu egiten da. Beraz, aldaketa horren mamietako bat da, batetik, jainkoak hiltzen ditugunez, ja gizakia da munduaren zentrua, gizakia da kreadore, hau da existentzialismo guztia dator gu gara geure ekintzak eta geure ekintzek egingo dute mundua, ezta? Hor aldaketa handi bat dator. Eta horren ondorioz, lehen erresistentzia bazen, hau da, galtzen ari zen mundu bat guazen atxikitzera den bezala, orain egitekoa beste bate bihurtzen da. Erresistentzian gaude, dagoen hau, ez zaigulako gustatzen, baina ekarriko duguna Euskal Herri berri bat da. Orduan, Euskal Herri berri baten amestea eta egitea, ekintzan egitea dakar, ezta?
Eta horrekin batera, euskarak berak euskaltasunean hartzen duen lekua ere oso diferentea da. Ze lehengo eredu estatiko horretan nolabait ADN-eko zerbait zen, ez? Genealogiarekin lotua, arrazarekin, abizenekin, bai? Eta ez Euskal Herrian bakarrik gertatu, Orain aldatzen da eta euskaltasuna iristeko eredua bera ere aldatzen da. Eta ekintzan da. Eta euskara da hor giltza. Hau da, euskara geure egin dezakegu, egin gaitezke euskaldun, eta beraz euskaltasunaren ardatz euskara bihurtzen da. Bai? Eta hor dago aldaketa oso interesgarri bat, berriro ADN-ean txertatzen zaiguna eta nolabait gaur egunera arte iristen zaiguna. Baina, bueno, nolabait laburbiltzearren, bigarren aroko euskaltzalentasun honetan, euskara mundu berria eraikitzeko lanabez bihurtzen da. Ez Kamairukoak ekarri ditut argazki horretan nolabait mundu apurketa bat delako. Batetik gitarra ekartzea bera iraultza izan zen, Adiez, Elbira Zipitria hain miretxiak zerbait soportatzez bazu nonbait zen gitarra erabiltzea, gaur egun tontakeria eman dezakena, baina auzi kultural handi bat gertatu zen horrez. Eta bestetik, esate baterako lurrean eserita egotea. Hau da, mundu berri, gertatzen ari zen mundu berri horretan nolabait aurrekoaren kontrako ziren keinu txiki guztiak hor ikusten ditugu erreproduzituta eta gure eginda. Euskaltasuna hori da, gazte berri horiek dira. Bueno, hemen segituko dut. Uste dut, uste dut, oraingoz orain, batetik, bi kontakizunak, berriro ere diot gauza konplexuagoak direla eta ez daude kontrajarrita. Nolabait, esango nuke kontrajartzea baino bilakaera bat dagoela. Eta gainera konpartitzen dute gauza importante bat. Ze belaunaldi honek ere galeraren bizipena oso itxatxita dauka. Hau da, zerbait kendu zaigu, zerbaiten galeraren beldurra daukagu, galdu egin daiteke hizkuntza hau, galdu egin daiteke posibilitate hau, bai? Orduan, nolabait, bi belaunaldiak edo bi aroak uztartzen dira horretan. Eutsi nahi izate horretan, da zentzua hor hartzen du. Batek esan nahi batzuekin eta besteak besteekin. Baina bere egiten dute misio bat, salbamendu bat. Esango nuke, belaunaldi askori oraindik ere funtzionatzen diguna. Gure ezurdura emozionalean, euskara galtzeko posibilitatea bururatzen zaigunean, larritu ere egiten gara, itxatxita daukagu, gure ezurdura emozional horretan. Eta badago segida bat. Uste dut, gutxi asko gainera, errelato hauekin, bigarren honekin bereziki, jakina, iritsi garela, edo iritsi dela euskalgintza orokorrean, 2023ko martxoaren 15-era. Bai? Nolabait, hau dela, gure ezurdura emozionala eta mugitzen gaituena, eta egunero, goizero, ateratzen garenean, haize kontrako ariketa hori eginarazten diguna. Baina, uste dut, Alaitza Izpuruk esaten duen bezala, lehenagokoari kasu eginez, oraingoari kasu egiten badiogu, gizaki eta bizitza aldaketa bat gertatu dela, nolabait, ideia guzti hauek geure egin genituenetik, gaur egun daukagun honetara. Bueno, hori da galdera handia, ez? Nolakoa gara 2023an Mendebalde Zuriaren lur eremu honetan euskararen komunitatea osatzen dugun jendeok. Horra ekarri ditudan zerak, hitzak edo kontzeptuak oso maiztuta eta oso errepikatuta ikusten ditudanak direlako ekarri ditut. Prekarizatuak, ez? Nik uste dut hori dela
gehien erabiltzen dugun hitzetako bat, ez? Gure gizartea hori buruze ari garela, geure buruez ari garela, zenbat eta gazteago gaina gero eta gehiago, eta ziur aski arrazoi gehiagoz, ezta? Prekario, beti ziurgabe, ez? Naufragioaren ertzorretan, beti, ziurgabetasunak jota. Aldakorrak, bai? Oraintxe gauza bat eta oraintxe bestea, ez? Eta gainera hor ere uste dut belaunaldi arrakala, hori behintzat sumatzen dut, ez? Ze gure ama harritzen bazen guk lagunekin geratzeko hitzorduak telefonoz lotu behar genitulako bezperan, orain, ez? WhatsApparen komodina edo ez daki zerrena, azken segundura arte luzatzen dugu, ez? Hori oso adibide txiki bat jartzearren, baina aldakortasuna, ez? Kontrako, esango nuke, egon den aldaketa handietako bat dela, garai batean kontraesankorra izatea izan zen ezaken makula handienetako bat, eta gaur egun interesante egiten zaituena kontraesankorra izatea dela, ez? Bueno, aldakorrak. Galkorrak, bai? Desegiten gara oso erraz, ez? Aldakortasunarekin oso lotuta dago. Narzisistak ere bai, nik uste dut, ez? Denok, gainera orokorrean, bakoitza bere eroarekin, baina esango nuke, daukagula, ez? Narzisistak, esan nahi dut, geure burua, geure aurreko belaunaldiek baino, askoz ere zentroago jartzeko joeran, edozein erabaki hartzen dugunean, bai? Beldurtiak alabeharrez, ez? Hainbeste aldakortasun, baina berean handinaiak ere bai, ze gure bizi proiektuak edo gure seme-alabetan proiektatzen ditugunak, ez? Ametsak esaten ditugunak, tamainetan ez dute zerikusirik lehengoek eta oraingoek. Ziborrak ere bai, ez? Hau da, erdi humano eta erdi teknologizatu gero eta gehiago gara, ez? Hau nik ez daramat oraindik josita, baina laizter etorriko da momentua, baina josita baneukake bezala, ez? Zein etzaio pasa, etxetik atera, ez? Ohartu telefonoa etxean utzi duela, eta hor, angustia momentua, eta etxera itzuli eta rekuperatu arte, ez? Geure behatz bat ia galdu bagenu bezala. Hau da, teknologikoki mediatizatuak gaude geure izateko moduan ere, eta geure bizipen guztiak. Eta individualista muturrekoak, edo, bueno, ez dakit, norbaitek zerbait eranstekorik baldin badauka, bueno, behar bada, gero. Alare esango nuke, hori guztia bezala garela lehen bezain jatorrak, auskorrak, emankorrak, eskuzabalak, maitagarriak, bueno. Baina hau ere bai. Orduan, gaur egun egiteko daukagun ariketa importantenetako bat. 22. mendera bizirik eta noranahiko eramango gaituen kontakizunak. Asmatu, eratu, landu, sortu, amplifikatu, reproduzitu, banatu, bai? Orain arte egin eta errexena. Ze, karo, zailtasuna hemen sortzen da. Nondik, nork, ez? Nola. Bueno, nik zirriborro batzuk, bai? Lehenengo puntua individualkeriatik norberaren agentziara izendatu dudana da neurri baten txarrenari onena edo jartzeko bide bat, bai? Eta batzutan geure hasten garenean diagnostiko txarretan eta etxitzen eta ez dena hain beltz eta hain ilun, bueno, hortik ateratzeko modu bat ere izan daiteke, ezta? Izan ere, aipatu dut, bigarren aroko euskaltzaletasunean, nolabait, misio handiak izan genituela, eta horiekin lotu genuela euskara, ezta? Mundu berri batekin, hau da, utopiekin lotu genuen. Eta gure garaiaren ezaugarrietako bat da utopietatik distopietara
pasatu garela, ez? Nolabait galdu egin zaizkigu. Eta orduan deno gaude utopien, ez, nostalgia ikaragarri batekin, baina ahaztu egiten zaigu utopia handi horiek askotan zapalkuntza mekanismo handiak zituztela beren baitan, baita ere, bai? Oso ideia handiak dira, orduan gizakia, bai? Eta gizakia bere norberetasun txiki horretan, askotan asko estutzen dute, ezta? Sobiet Batasunera begira jartzen bagara, geopolitikak izango zuen indarra, ez, desegite horretan, baina subjetibitate baten eta modernitateak ekarritako subjetibitatearekin batez etortzeak ere, hau da, han bizi ziren jendeak bizimodu eta erregimen horrekin ertxatuta egoteak ere izan zuen zerikusirik, bai? Esan nahi gauza, konplexuak dira. Orduan, behar bada utopia handi horien marrazketan ere ez ziren gauza guztiak ondo egin, eta akaso guk individualismo muturrekoarekin lotzen dugunak eduki dezake parte on bat, eta da bakoitzak bere buruaren hautuak eta erabakimena indartuta edukitzea, izan daiteke askatasun konpartitu handiago baten jatorria, bai? Demokratizazio handiago baten oinarria. Baldin eta hori ondo kudeatzen bada. Bai? Orduan, akaso, utopia horiek deseskalatu behar ditugu eta utopia oro hartzaile horietatik norberaren erabakimen eta agentzietara eraman behar dugu, eraman behar ditugu, demokratizazio prozesu horretara. Ez da kasualitatea, azken urteetan herria jartzen zen tokian, ez? Herria bezalako hitza handia jartzen ziren tokian, herritarrak jarri ditugula, bai? Edo, esate baterako burujabetza bezalako terminoak erabiltzen ditugula, eta herritarren borondatearen espresio moduan espresatzen ditugula, bai? Orduan, behar bada, dena ez da txarrerako, eta errelatoak hortik ere, hau da, euskarak bakoitzaren erabakimenarekin, izaerarekin, eguneroko hautuarekin, gorpuzten zaigun horrekin lotzearekin izan dezake hor aukera bat. Feminismoaren ekarpena. Bueno, nik azken urteetan Lore Agirrerekin batera dezente landu dut zera, ez? Feminismoak eta euskalgintzak izan dezaketen edo daukaten gure ustez lotura hori edo elkar indartzeko potentzialitate hori. Zergatik, hainbat gauzen artean uste dugulako nolabait feminismoak egin duen gauzetako bat dela abiaburuan identitate kontu bat zena, hau da, emakume izatearekin edo ez izatearekin lotutakoa auzi unibertsal bihurtu. Bai, ez da ja emakumeen kontu bat, baizik eta jendarte osoari dagokion zerbaita. Justizia sozialarekin lotutako zerbait, bai, demokratizazioarekin lotutako zerbait. Akaso euskaltzaletasunak ere hor badu bide bat, eta egiten ari da gainera nik uste dut, ez? Hemen hizkuntzarekin gertatzen zaiguna ez da euskararekin, bai? Baizik eta hizkuntzekin da. Hizkuntza bat, baino gehiago daude. Bizikidetza arazo bat dago, bai? Ez da euskaldunoi eta euskaltzaleoi bakarri dagokigun zerbait, baizik eta nolabait gizarte auzien irtenbide demokratiko eta justuetan sinisten duten guztiei dagokien zerbait, guztiok interpelatzen gaitu. Bueno, beste kontakizun mota bat, bai? Badago beste gauza bat, eta da komunitatea eskaintzeko aukera. Eta uste dut gainera pandemiarekin aukera hau indartu egin dela. Bai? Euskararen edo euskalgintzaren, euskaltzaletasunaren kontakizun hauen guztien oinarri sendoenetako bat beti izan da nolabait komunitate baten gintza dagoela horren oinarrian. Eta esango nuke zerbaiten umezurtz baldin bagara gaur egungo jendeok komunitaten zurtz garela, ezta? Eta ondo ez askotan adierazten dela hori.
aipatu dut pandemiak uste dudala, hau indartu egin duela eta agerian uzten ari zaiguna, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta auzo estatuetan, baina Europara begira jartzen bagara, zenbat kontakizun datozkigun, ez da, deprimitutako gaztetxoak, geletatik ateratzen ez direnak, ondokoarekin aritzeko ezintasuna dituztenak gaitz, benetako gaitz gisa diagnostikatuta, bai? Orduan, guk zerbait asmatu badugu, baldin badaukagu, komunitatea da. Adibide bat, txiki bat jartzearren, Hendaian bizi naiz ni, eta hango ikastolan, azken urteetan gertatzen ari da aldaketa bat. Eta da, lehen nolabait ikastolako komunitatea osatzen zen alde batetik bertako euskaldunak, euskaltzelaetasunaren genealogia horri segitzen ziotenak, eta bestetik hegoaldetik iritsi ginen euskaltzaleon seme-alabak, bai? Eta azken urtetan ari da gertatzen gero eta familia frankofono gehiago ari direla iristen da. Gainera, haietako asko ez dira ez da euskal herritarrak ere, baizik eta Frantziako hainbat tokitatik iritsitakoak dira eta beren seme-alabak ikastolara eramateko hautua egiten ari dira. Betiko ontzako, ez? Begiak talo denak, ez? Zergatik, Paristarronek eta Suitzarronek ekartzen dute beren alaba ikastolara, eta galdetu eta sustraiak emateko da erantzuna, ez? Beren bizitza erabat hiritartu eta likido hoiekin nekatuta, errotzea bilatzen dute eta seme-alabei sustraia eman nahi diete. Eta hor badago tresna bat. Baina esango nuke, gure seme-alaba txiki eta nerabeak euskarara hiltzatzeko ere momentu honetan komunitate txiki horiek eskaintzea dela daukagun biderik errezena. Adibidez gure etxean, bertso eskola egia da mirari txiki bat dela, ez? Nolabait txiki diezaion. Bueno, hor beste aukera bat. Eta gero, azkenik, eta ja, behar bada, plano diskurtsibo zabalago batean, une honetan, batetik esango nuke, eskuin ezker parametroetan oso leku diferentetan kokatu izan den jendeak ere, badaukala deserosotasun handi bat gaur egungo jendarte ereduarekin. Hau da, gaur egungo kapitalismoaren eredua oso basatia zaigula ia guztioi. Ongizatearen eredua gero eta urrunago ikusten dugula eta sentitzen dugula honen aurrean zerbait egin beharra. Hau ere esperientzia konpartitu bat eta behar bada gizarte bezala ere esperientzia berri xamar bat da. Lehengo ohiko ardatzak pixka bat mugitzen dituena. Eta nolabait horren aurrean hizkuntza gutxituen alde egitea da eredu globalizatzaile, oro hartzaile, oro jantzaile hori pixka bat arrakalatzeko bideetako bat. Hain zuzen ere, garamatzalako komunitateetara. Garamatzalako bestelako kultur proposamenak ekartzera. Eta kultur proposamena diodanean ez naizari emaitza antzeslan batez edo. Baizik eta nolabait imaginarioak eta desioak fabrikatzeko proposamen bestelako batzuetara. Gertatzen ari zaiguna da, edonora munduan ematen du, inoiz baino gehiago bidaiatu dezakegula, eta gertatzen zaiguna da edonora joan eta kale berak topatzen ditugula. Denda berekin, taberna berekin, egiteko gauza berekin, identikoak. Milaka kilometrotako distantzian, baina identikoak. Eta desioak ere, estimuluak hor jokatzen ditugu. Orduan, hizkuntza gutxituetatik datozen proposamenak dira, nolabaiteko palanka aipatzen zuen, lehenago anek, nire ustez palanka bikainak bestelako desio batzuk, bestelako posibilitate batzuk fabrikatzen hasteko. Bueno, 3 puntu suspentsibo, baina izan ditezke 50.000 puntu suspentsibo, baina guztiak behar ditugu eta ahaztu gabe, gauza bat da gainera kontakizunak edukitzea,
Eta badaukagu beste falta handi bat, eta da lehen aipatzen nuena, zabaltzeko eta erreproduzitzeko tresnak. Orduan, tresnagintza ere, hau da, zabalkundegintza ere, nola egin, nola pentsatu, hor ere badaukagu beste eginkizun handi bat. Bueno, sartu naiz, ez? Onarte nirea, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko idurre ordua pasauko gendua zen da, kriston pena moten dezta, sumostia eta lehenan eri ere, hor txarkeltxuak etaratzen ibili biharri izatea, ze benetan, nik uste dut, danok mongo genduala goiz osua, zuek entzuten. Eskerrik asko. Bai, zuei. Urrengo izlariari emango di... bueno, ez dakizo ze dauan zuek galdetzeko, komentatzeko, ero zeo zeldu da, bai, itxaine, mikrotik esan, jasota galdetzeko. Itzaldi hasiera batez be komentau da, aipatu dala euskara hizkuntza gutxitua bai dala, eta zapaldua ere ez genduen esan beharko, galdetzen dabe. Ez du hobeto islatzen gure egoera. Bueno, nik ez daukate arazorik zapaldua dela esateko. Bueno, terminologia da, uste dut gutxituak ere nolabait barne biltzen duela zapalkuntzaren ideia hori dena den. Baina, bueno, behintzat argi edukitzea botere harreman horretan non gauden. Ez dadila izan, ze batzutan hori izaten da arriskua ez, biktimistimoan jausteko tresna, baizik eta izan dadila Maria Merce Marsalek esaten zuen bezala errebelde izateko bidea. Bale, eskerrik asko. Orain bai pasu emango diogu Einaut Agirreri, bera Garabide elkarteko kidea da, han eta idurre euki ditugu bisak ez da, relato hori osatzen, atzera begiratzen, da aurrera begira eta pistak, palankak irudikatzen, baina beti ere gure bizipenetatik, gure esperientziatik, ero barne perspektiba batetik. Kasu honetan Einautek beste ikuspuntu bat eskainiko digu, izan ere Garabideko koordinatzailea da bera, eta euskararen biziberritze prozesua kanpotik beste batzuk nola ikusten duten irudikatuko digulako. Batzutan pasatzen da hain barrutik, hain ikuspegi itxitik ikusten dugula guria, beste batzuk antzeman ditzazketen pistak ez ditugula guk nabaritzen. Orduan, berak hori eskainiko digu, pixkate kanpo perspektiba hori. Eta, bueno, hori pintzen daben bitxartian, aurreratuko dugu beste kontutxo bat, bere hitzaldiaren ostean, ate horretatik irten da, kafetxua eta opiltxuak eta eukiko dugu, atxeden alditxo bat egingo dugu, eta taldeko argazkisa ere etarako dugula bertan. Orduan, igual lehengo argazkisa etarako dugu eta gero hartuko dugu kafia, segez, imestela gero papua beteta eta hartuko gara. Orduan, aldibor alderantz izango dugu lehengo argazkisa eta ostian hartuko dugu kafetxua eta guzti hori. Bale? Murphy agertu da.
Murphyren legea bete zaigu. Arazo txiki badakau USB-arekin, baina bueno, segitxuan konponduko dabe, seguruenik. Lehen post-it arrosa horietan gauzak apuntatzen edo betetzen juteko erabili dezakezue denboratxo hau, nahi baduzue. Errepikatuko dut galderia igual. Bai, galderia zan nun eragin beharko genduken erabilera normalizazioan aurrera itxeko. Zein alorretan, hanek ja superarri zakan, zerripini, bueno, bakoitza azkenian bere testuinguru gertuko testuinguru horretan seguro topauko ditxula eraginguniak, baina bueno, aprobetxau dezakegu denboratxo hau horren gainean pentsatzeko, ero idazteko. Bai, haitzen da? Hombre, jende zauna ikusten nahi. Vale. Konforme. Bueno, bagenekin, ze pasako zan, beti izaten da tankerako esperientzia, ez da? Bazpare USB-an karri dut, bazpare nire e-mailea bialduet, bazpare sarian gorde dut, eta, bueno, hor tartian azkenean bilatu dugu formula. Bueno, a ber, ez naiz gehiagi luzatuko, ez dut uste behintzat, ikusiko dugu. Bueno, ni pixka bat nahiko nuke eskatu ziguten euskararen bizi berritzea munduko beste hizkuntzen begietatik nola ikusten den, ezta? Munduko beste komunitateak nola ikusten ote gatuzten. Guk garabiden lan egiten dugu kooperazioan, osea hizkuntza lankidetzan, eta nolabait erakusten diegu munduko beste komunitate batzui euskararen bizi berritzean zer egin dan, ezta?
Euskaldunon esperientzia edo zein dan, ez? Hori da pixka konpartitzen deguna. Orduan, bueno, batez ere hortik hitz egingo dut. Bueno, hauxe da eskema, 10 puntutan nahiko nuke hitzaldia zehatu, osatu. Batetik munduko hizkuntzei buruz aiko gea, hizkuntza gutxituen panorama orokorra zein dan, hizkuntzan biziberritzean, esaten deunean zertaz aigean, eta zer dun berezia euskerak, ezta? Zein dian gure hizkuntza biziberritzearen gakoak, zer daukagun ikasteko, eta, akaso belaunaldi berriei edo ze egoeretan dauden, edo nola ikusten duten euskera eta euskararen biziberritzea, eta etorkizuneako ze motivazio eduki ditzazketen, ezta? Sarreran, lehendabizi, aipatu nahiko nuke, batetik gaurko hitzaldia oso personaletik izango dela, neure ekarpen bat izango dela, hau ez da inorkin konpartitut deten zera bat, gogoeta bat, ez da Garabidek egiten duen gogoeta bat, oso neure gogoeta bat izango da, gaurko pixkat prestatu detena, bai Garabiden esperientzitik abitutako gogoeta bat izango da, eta nolabait, bai neuk azkeneko urteetan, izan deten esperientzian ikusi detenetik, eta bai, hasieratik Garabiden ari dianek kontatutakotik, ezta, egindako gogoeta bat. Ez dakit spoiler bat izan lehiken akaso bai, esango genduke, nola ikusten gaituzte, ezta? Ez dakit zenbateraino sakondu liteken hor, justu, gai hortan, ezta? Nik uste guk harremana izan duen komunidadeak ezaututa, esan dezakegu ikusten gaituztela erreferente modun. Bai, hizkuntzen biziberritzean, erreferente moduan ikusten gaituztela. Mundu mailan ez dagolako neurri edo tankera hontan egindan beste esperientzia handirik. Eta orduan, bai, euskararen esperientzia ezagutzen dutenak, eta honen berri jakiten dutenak, oso interesatuak daudela hemen egindakoa, hemen gertatu dana ezagutzeko. Akaso gehiago hortxe bukatu beharko genduke, ez? Kitxo, ez? Hori da, azkeneko titularra, ez? Nik uste, areago jun beharko bagenu eta zerbait, guretzat ere interesgarria izan lehiken zerbait gehiago atera nahi badeu, behiratu beharko gendukela, sakondu beharko gendukela, zergatik dan hori horrela, ez? Eta hori horrela izateak zer ematen digun guri ere, zer ikasten digun guk ere, ez da? Hortik. Alegia, erreferente izate horrek balio ote du guretzat ere, ez da? Eta, pixkat hortik saiatuko naiz gaurko hitzaldia egiten. Seguru askok bildurra ematen dit jakinaren gainean jardutiak, ez da? Hau gain esango dituten gauza asko jakingo dituzue, baina, gutxi gora bera datu batzuk emango ditut, ez da? Badakizue, 6.000-7.000 hizkuntza daudela munduan, eta, era guztitako hizkuntza daude, batzu dira hizkuntza handiak, hizkuntza txikiak, daude bizi indar handiko hizkuntzak, edo bizi indar ez handia daukatenak, daude estatu hizkuntzak, eta estatu hizkuntza ez direnak. Nolabait, hainaiz, esanguratsuak dian taldeetan banatzen, ez da? Beste 1000 talde egin litezke, ez da? Baina denak edo bere ezaugarrien arabera arriskuak egon daitezke, neurri batekoak edo bestekoak, ezta? Guk adibidez, hizkuntza handi bat izan daiteke, handia izateak ez du esan nahi arriskuan egon ez leikenik, ezta? Adibidez, adibide moduan jarrikoet, gure kursotako batean behin egontzean kurduak, ezta? Eta kurduak esan zuten gugera, munduan dauden
hizkuntza gutxituetan handiena, ezta? Milioika hiztun ditu kurduak. 20 milioi, ez dakit zenbat esan zuen. Altxazun beste batek esku bat esan zuen, ez. Amazija gera mundun dagon hizkuntza gutxiturik handiena. Gu 30 milioi gera, ez? Bueno, handia izateak ez du esan nahi arriskuan ez dagonik, eta txikia izateak ez du esan nahi arriskuan dagonik. Badira, gurean izan dudian junikuiak adibidez, zeran akreko zonaldean daudenak, ez dakit, milaka gutxi batzu dira. Beren bailara hortan daude gainera 10 komunitate, batzuk igual 1000 hiztun, 1500 hiztun dituztenak, baina oso egoera honien daude hizkuntza horiek. Alegia bizi indarra handia daukate, dena egiten da hizkuntza horietan, beraien lurraldetan. Bueno, ez du esan nahi ez da ere, arriskuan egon ez leizkenik. Ze momentu batean, zonalde hortara, joaten balin bada, gobernua petroleo ateratzera, ez dakiz zertara, momentu batetik bestera galdu litezken hizkuntzak dira. Baina, bueno, haundi txiki horrek ez du esan nahi, zera ez, arrisku egoeran egon leikenik edo ez leikenik. Eta gero beste kontu bat, bastante esanguratsua izan leikena da, estatu hizkuntza izatea edo ez izatea. Gaur egunean, orain arteak aso etzan hain importantea, baina gaur egunean eta aurrea dijoan moduan ikusten da estatu hizkuntza izateak ematen diola babes bat hizkuntzari eta hori hola da, hola gertatzen da. Eta hala ere, gaur eguneko globalizazio kontuekin estatu hizkuntza batzuk ere ja zalantzan daude. Orduan, estatu hizkuntza izan leike hizkuntza txiki bat, eta oso egoera honien egon, eta ikusten duen bezala, estatu hizkuntza ez diran beste hizkuntza batzuk oso handia dianak, adibidez Okzitaniera, arrisku handian dago. Orduan, handi txiki horrek badu bere, badaude hor bere beste aldagai batzuk, ezta? Panorama orokorra zein da? Bueno, nik lehen esan bezala guk azaldu dezakeguna da, gure ikuspegi mugatutik esan dezakeguna, ez? Honek tesi baterako ematen du. Guk garabidek ezagutu dunetik hitzein dezaket nik, ezta? Orduan, bueno, indi 12 formazio hemen Euskal Herrian, eta 12 formazioitara etortzen dira gutxi gora bera 15-20 aktivista linguistiko, eta bueno, guk ezagutu ditugu 30 bat komunitate linguistiko, ezta? Orokorra hor ikusi deguna eta hor konpartitu degunetik, zein da egoera orokorra? Bueno, eroain, barkatu, hor jarri deten beste puntu hori, guk ipar, gaizki esan da, iparreko, ipar, hori kooperazioan asko erabiltzen den terminoa da. Guk egoko komunitateekin lan egin dugu orain arte, orain ari gera iparreko beste komunitate batzukin, Europako komunitateekin, bretoiekin, oksitanoekin, korsikarrekin, kebekekoekin, eta abar, ezta? Bueno, panorama orokorra zein da. Eta hau da, hizkuntza gutxituek daukagun nolabait konpartitzen degun gauzetako bat, ez? Aldapa batean dagoen kotxe bat da, gure hizkuntza. Kotxe hori frenurik gabe gelditu da, eta poliki bera abiatu da. Eta hor, amildegia dauka. Hori da panorama orokorra, gordin xamarra izanagatik, holaxe esan beharra dago. Zein dira klabiak hori esateko? Bueno, orokorrian transmisioa etenda dago, generazioen arteko transmisioa. Orduan, gurekin lanian ari diran aktivistak, juntatzen zaizkigu holako zea baten, hitzaldi baten, galdera egiten balin badeu. Zeinek hitz egiten du bere jatorrizko hizkuntza? Ia euneko altxatzen du eskua.
Zeinek hitz egiten du bere gurasoekin bere jatorrizko hizkuntza? Denek altxatze dute eskua. Zeinek hitz egiten du bere seme-alabekin bere jatorrizko hizkuntza? Eta erdile baino gehiago eskua jaisten du. Eta suposatu behar dugu, beraiek diala kanpeoiak, beraien hizkuntzetan. Osea, motivazioa handiena daukatenak. Jaitsi egiten dute eskua. Seme-alabei etzaie transmititzen hizkuntza. Eta hori panorama orokorra da. Edozein hizkuntzetan gertatzen da. Kitxuekin hitz egiten baduzu, kitxuen batzar batean sartu, galdera hau egin, eta hola gertatzen da. Orduan, hori da panorama. Zergatiak, badakizkigu ezagutzen ditugu, guko hain dela, 50-60 urte bizi gendun egoera berdinean daude gaur egunean. Orduan, hitz egiten dugunean hizkuntza bizi berritziaz, zertaz hitz egiten dugu, ezta? Eta ze eredu dauzkagu mundu mailan. Hizkuntza bizi berritzea hitz egiten dugunean da, panorama horri buelta emateko gai izan dudan hizkuntzaren bat behar degula. Eredu moduan jartzeko. Bai? Eta ze hizkuntza dira hori egitea lortu dutenak. Oso adibide politia zen, zeran Katalunian orain dela gutxi izan gea, eta hitzaldi batean hitzeintzun oksitano batek. Eta bere hitzaldian titulua zen, 40 años revitalizando el occitano. Pero, claro, gero datuak ematen zitunean, 40 urtetan, oksitanierak sekulako galera izan du. Orain dela, 40, 50, 60 urte oksitaniera asko zobeto zegoen, asko zobeto, gaur egunean da ona baino. Orduan, claro, revitalizando el occitano, ez dakit zenbateraino dan, referentziala izan leikena, revitalizando el occitano. Bueno, adibide bat da, Baina, karo, adibide edo erreferente bila jun behar balin badeu, beste zerbait behar deu. Bueno, hor, karo, dauzkagu estatu hizkuntzak. Erreferente bila juten balin bagea, estatu hizkuntzak dauzkau. Eta, bueno, guri ikastola munduan da, ibili izan gehan hoi, kontatu izan duizkigute, adibideak, ez? Hasieran, Fishmanen bidetik eta, etorri zian oso Israel zaleak izan ginen bolara batean, ez da? Eta etortzen zian judiuak beren hizkuntza politika esplikatzera, eta da nola egiten zuten. Karo, orduan, oraindik etzeon gaur ezagutzen den gatazka zera hori, ez da? Baina asko ibiltzen zian hemen. Eta haiek oso garbi esaten ziren zera, euskaldunei. Badukazu estaturik? Badukazu estaturik? Ez, daukazu estaturik. Zuenak egin du. Horren, estatu hizkuntza izateak badauka bere abantaila. Eta badaude, adibideak mundu mailan hizkuntza bizi berritu danak estatua sortu dan momentutik. Adibidez, herrialde Baltikotan. Letonia, Lituania, Estonia. Horiek, hizkuntza horiek galeran zeuden, eta eman zioten buelta, eta bizi berritu dira, gaur egunean eredu moduan ere jarri litezke, baina kontuz, estatu hizkuntza dira. Ez du esan nahi estatua izateak hizkuntza bizi berritzen danik, Irlandare hor dago, adibide, beste adibide, beste muturrian, eta ez du esaten. Baina, bueno, orduan, euskeraren kasuan, berezia da, batetikan, lortu dulako estatu hizkuntza izan gabe, lehen esaten gendun kotxearen malda hortan gutxienez frenatzia egoera hori. Ez? Eta orain dela 40, 50 edo 60 urte baino hobeto gaude gaur egunean. Ez herrialde guztitan, ez gure lurralde guztitan. Guk euskal filologia ikasi genunean, probintzirik euskaldunenak zian Xiberua eta Benafarroa.
gaur egunean ez da hori hola gertatu. Han diglosiak egin du Okzitanierakin gertatu da neurri berdinean eragin du. Hor falta izan du dialako politikak, ezta? Baina bai, esan dezakegula, neurri batian behintzat lortu dula euskerak buelta ematea eta orain dela 50 urte baino hobeto egotia. Zergatiei buruz hitz egiten deunean, zein dira gakoak, bueno, azkartxo joango naiz, zein dira gakoak, hau ere Jon Sarasuaren zea bat da, irudi bat da, bueno, hau da biziberritzearen arbola, nolabait, ez? Hizkuntza bat biziberritu behar baldin badugu kontuan izan beharreko gakoak daude hemen. Batetik daude adarrak eta bestetik daude sustraiak, ezta? Adarretan zer dago? Ze arlotan zabaldu beharko genduken gure hizkuntza, ezta? Zer hartu beharko genduken, zer euskaldundu behar dugu? Eta sustraietan zer dago? Zerk motibatuta, nola, zerk ematen dio izardila adarroiei, ezta? Eta euskeran kasuan gertatu zen dena batera mugitu zala, nolabait. Batetik, adarretan jarri lehizke hizkuntzaren estandarizazioa, adibidez, pauso bat, buelta emateko, hezkuntza mailan ikastolak sortu izana, hezkuntza helduen hezkuntzan edo AEK-ak eta abar egindako lana, kultura aktibazioa, horiek dira adar eta gehiago daude, ez? Adar nagusiek, adar txikiegotan ezatu lehizke, eta bakoitzan 1000 adar txiki eduki ditzazke, hori guztia batera jartzen da martxan, baina zerbaitek mugitzen du hori guztia. Eta zerbait hori dago zainetan edo sustraietan, ezta? Eta dago batetik, lehen idurrek aipatu duen bezala, errelato bat, motivazio bat, gogo bat, zerbaitek mugitzen gaitu, eta hor neurri handi batean izan leike mundua edo aldatzeko, gizarte aldatzeko gogo bat, eta gizarte aldaketa hortan hizkuntza ere sartzea, ezta? Eta gainera ez hori bakarrik, hizkuntza erraminta bat da gizarte aldatzeko. Bai? Guk aldatu nahi dugu orain arteko erregimena, baino aldatu nahi dugu hizkuntza ere, eta hizkuntza erekin ere. Ezin dugu gizarte moderno bat ezautu, kontemplatu euskerarik gabe. Ez? Bueno, hor badago motivazio handi bat, diskurso bat, mugitzen duna gizarte oso bat, ez euskal hiztunak bakarrik, baizik eta gizarte osoa mugitzen da, eta lortzen da, eta bigarren klabea ere hori da, lortzen da gizarte aktibazio hori horrek, edo horren bidez, instituzioak ere aktibatzea, eta instituzioen laguntza ere ezinbestekoa da, adar hoien garapenean. Hori dena batera gertatu izana da euskararen biziberritzaren gakoak labur bilduta zera, ez? Zergatik gertatu zana edo gertatu dana, ez? Eta hau akaso saltatu ingo deu, ja bukaerara juteko. Orduan esaten degunean, bueno, orduan hori gertatu zala, gaur egunean jarri behar dugu, eta oraingo belaunaldi berriek nola ikusten dute hau. Ez? Batetik, nik uste beste errealitate bat ezagutu dutela. Guk bagenekin kontakizunan aldetik gure gurasoak, gure aitonamonek kontatzen ziguten zuzenean beraiek bizi izan zuten zapalkuntza. Gaur eguneko belaunaldiek kontatu bertzaile beraien berramonek horrela bizi edo berratxonek horrela bizi izan zutela, ez da gauza bera, beste errealitate bat da. Euskara beti hor egon da, lurralde batzutan, ari naiz, baina euskara beti hor egon da, beraien ikastoletan neurri batzuetan obligatutako
gauza hori da, euskera. Guk ez gendun hori ezagutu, edo ezagutu gendunok gutxinez oso gertu geneuzkan hori ezagutu ez zutenak. Ez? Orduan, gaur egunean ezberdina da. Ikastolako kontu hori, kontu formal hori, eta guri balio zigun errelatuak ez die balio. Gaur egunean oso tipikoa da, zaldibin esatia ume batek, nik euskaraz hitzengoet nahi baet. Zen ere eskubidea da. Eta nola ez deten nahi, ez dut hitzengo. Edo gaur bai, eta bilarrez. Edo hori oso tipikoa da. Orduan, lagundu dezake etorkizuneko motivazio horietan kanpotik gu nola ikusten gaituzten, hemen egin dugun zera ibilbide hori guzti ezagutziak. Bueno, izan litezke lehen ematen zian klabe batzu ez gain, errelato berriak behar ditugula garbi dago, eta errelato horietako batzuk etorri litezke hemendik ere, ez da bat jakitia, batetik munduan beste hizkuntza pila bat daudela, guria bezala gutxituak daudenak, edo gu hain dela 60 urte egon ginen moduan daudenak. Baldakigu danon artean zenbat gehan, edo iruditzen zaigu gu bakarrik gehala munduan, ez da? Baldakigu zeatik dauden egoera hortan. Itzeite aldeu hizkuntza gutxituak zergatik diran gutxitu. Lehen esaten zana, ez? Zapalkuntza gutxitua zitzein behar dugu edo zapalkuntza zitzein behar dugu. Badakigu? Zergatik dan Hego Ameriketa guztian espainola hizkuntza ofiziala? Edo Ipar Ameriketa ia gehienian edo munduko zean Australian zergatik dan inglesa hizkuntza ofiziala? Itzeite alde hortaz. Akaso jakin beharko genduke, ez da? Eta badakigu jendia Euskal Herria begira dagola eta Euskaldunak erreferente moduan gauzkatela zenbait komunitatetan. Hori ikastetxetan adibidez, gu sensibilizazio saio batzuk eta egin izan ditugu, eta hemen formazio egiten danean, eta hizkuntza aktivistak etortzen danean, kitxuak edo zerak edo, juten gehi ikastetxetara. Ikastetxetara juten geha, eta sortzen da olako txispa bat ikasleen artean. Jakiten dutenean, ikusten dutenean, ostra, hauek, hona etorri dira zerta. Osea, hemen ikastola hau ezautzea etorri dira, zeatik, ez? Zer egin dugu baguk hortako, orduan sortzen dira galdera pila bat, ez? Beraien buruan zerbait aktibatzen da. Baldakigu, eta hau ere hala da, bai, jabukatzen dut, hemen txabukatzen. Baldakigu lankidetzan eta kooperazio munduan hala zehatuta, hala aitortuta hemengo zera, esperientzia, euskararekin izan dugun esperientzia euskal identidade marka bezala hartzen dela. Kooperazioan gauza askorekin, gauza asko konpartitu lehizke, baina herrialde bakoitza saiatzen da nolabait berak daukan eta besteek ez daukaten zerbait eukitzen, ezta? Adibidez hemen, kooperatibismoa da horietako bat, horietako marka bat, ez? Hemen kooperatibismoakin egindana ez dute beste herrialde askok egin. Hori konpartitzea da gure identitate marka bat eukitzea bezala, ez? Euskararen esperientzia ere hala dago aitortua. Hori ez daukate beste herrialde askok hori konpartitzeko modurik, ezta? Baldakigu hori, izan leike zera, ez? Motivazioa gehiago. Eta, hemengo galdera honi, uste, idurrek erantzun batzuk eman dizkio. Nik uste erantzun bakarra ez degula lortuko, eta erantzun asko
bildu beharko ditugula, ez? Zergatik izan nahi dugu Euskaldun 21. mendian? Ez dut nik erantzungo. Baina, bueno, nik uste hori landu behar degula hemendik aurrea, ezta? Eta hoxe zen, pixkat, galderan bat edo balin bazuten. Eskerrik asko inaut, harrapataka baten goiaz goizo zuan, Bai. daka sentsazioa eskatzen dizkizu danean hitzaldi xadanak, zenba denbora, eta ez, gitxi da. Pentsatzen duzu hasieran, baina denbora gitxi dela, ze gustora haude danok, ez da, entzuten da pentsatzen, oin diokan bueltak emoten, ez dakit baten batek dakan zer komentatzeko mendikan, ero ez da heldu ezer. Ba, eskerrik asko inaut, mil esker. Ontxe lehen esan dugun moduan, aurtik, bueno, komuna eroseo nahi bali mozue, handik urten, eskerretarain da geixenak emakume eskuagara, fonduan dau, guria. Bestela hortxe hori kafia hartuko, igual aurretik argazkixatarako dugu. Ezta, sakabanatu aurretik argazkixatarako dugu horrezkileretan, ero, bale? Ba, eskerrik asko,
Aldixan ostian, sosa jandaia indar berrituta eta epelduta. Bueltau gara eguzkitzan gustora goten zan. Barrura, lehengo zatixan errepasotxo horri eikin dio, lagadio utartia. Eta oin, esperientzia eropraktika oin, da berritzaileak ikusiko ditugu, datozen hiru itzaldixetan. Gurekin batera dakauz Lore Arakizten, eta kitxotik oso gertu dakaun beste lagun bat, Punteuseko marketing zuzendarixa, eta berakin batera Asier Iturralde, Iametza eta Argiako garatzailea. Mastodon.eusi zerbitzariari buruz egingo deskue berba, Mastodon erabiltzen duen sare sozial dezentralizatuko parte dena, eta euskara eta euskal kulturaren komunitatearentzat sortutakua. Ikusiko dugu 2018 urteko kontua badabe, laster azalduko dizkiguten arrazoien gaitxik. Bere biziko pisu hartu dau komunitate honek, eta espero dugu aurrerantzian volumena are gehiago haunditzia gero eta esagun haua danean. Naiz luzatuko, segero ibiltzen naiz tipo germanika horren denbora kontuekin, orduan, zuentzat aitza. Eskerrik asko Ainara eta eguardion dan hori duda, indo torre jarri, baina horro txokoan neuan, hemen zutik ez dakite desoroso, ia hemendik konpontzen garan. Kontaduzte goizian Ainara gondala orduak mozten, orduan saiatuko gara Asier eta Bixok txintxuak izaten. Mastodon zer dan azaldu horretik, eta hori Asierrek azalduko etzue asko sobeto, zergatik nola funtzionatzen daben, eta nola, euskal komunitateako hor bide egin daben, nik testu ingurua jarri nahiko neuke, eta galdera bat bebai mai gainean, ez? Zergatik. Zergatik tematzen gara euskaldunok tresna digital propioak sortzen. Dagoeneko dan asmatuta baldin badago, segabizgu hemen denbora guztian domeinu bat dala, Mastodon dala, jolasak dirala, segaitxik egiten dugu hori, ez? Hizkuntzagatik. Askotan hitz egiten dugu eta bereizten dugu bi kontzeptu, hizkuntza txikiak eta minorizatuak. Egia da hizkuntza ez minorizatua izateak lagunduko ligukela, estatuek ere badutelako gaitasuna eragiteko, bai politikoki, bai juridikoki hizkuntza baten egoera hobea edo normalizatuagoa izan dadin. Baina beste alde batetik, hizkuntza txikia izate horrek berak sortzen dago arazo bat edo bada muga bat, txikia dalako eta ez dalako errentagarria merkatu ikuspegitik. Eta estatua daken hizkuntza askok euskerak dakazen arazoak partekatzen dabez ingurune digitalean. Orduan biak dira arazo eta guk bi egoera horiek bizi edo sufritzen ditugu txikia gara eta minorizatuak, orduan erronka bikoitza da euskararena ingurune digitalean. Eta esan gabe doa ingurune digitalean ez dagoen hizkuntza baten etorkizuna, transmisioa, hori da gaur hemen gauzen hitz egiten zein dan, ezta? Eta zein da egoera, zein da euskararen egoera ingurune digitalean momentu honetan. Puntueusetik, puntueus behatokiaren bitartez neurtzen dugu hori, eta bi gauza neurtzen dugu. Alde batetik neurtzen dugu, astu jata aurkezpena. Neurtzen dugu, puntueus domeinuaren beraren evoluzioa, zenbat domeinu dauzen, nolakoak diran, zenbat euskara dagoen domeinu horietan, eta euskararen egoera Euskal Herriko interneten. Eta hor neurtzen dugu alde batetik webuneak zenbat euskara duten, lehen hitza ze hizkuntzatan ematen duten, eta baita erabiltzaileen lehen hitza zein hizkuntzatan ematen den. Eta datuetara joko dut zuzenean. Hau puntueus domeinuaren bilakaera da, 2014aren abenduan modu irekian saleratu zanetik eta 2023 arte, 14.266 domeinu izen daude registratuta. Horien artean, erregistratzen dituztenen artean, 127 baino ez dira emakumeak, erakundeak ez diren kasuetan, hau da, pertsona izenak identifikatu alditugun horietan, 127 baino ez emakumeak eta badak eskatzen gaituen datu bat.
Hazkunde tasa 9%koa da eta euskaraz 75%. Hau da, puntuz domeinua duten webunen 75%ek dauka euskara. Badago errore margin bat, automatiko egiten den oso prozesu nahiko konplexua da, roboten bitartez arakatzen dira webune guztiak, eta badago errore margin bat, baina gutxi gora bera 75%koa litzateke euskararen presentzia. Eta nolakoa dira puntu eus domeinuak, hau da, euskarari lotutakoa dira guztiak, nolakoa dira, batez ere, enpresak. Enpresa dira 43%, eta egia da ondoren euskara eta euskal kulturaren arloko ekimen eta proiektuek pisu handia dutela, 12%. Baina, hezkuntzan eta erakunde publikoetan eta norbanokoetan ere desenteko pisua dauka. Eta banaketa geografikoa nahiko esanguratsua da, webune gehiago baita Oro Har Bizkaian, baina puntu eus domeinu gehiago dago Gipuzkoan. Eta nabarmenduko nuke badagoela korrelazio zuzen bat hizkuntzaren egoera soziolinguistiko horrekin eta domeinuaren barneratze tasa horrekin. Hau da, Gipuzkoan euskara gehiago erabiltzen da eta puntu eus domeinu gehiago erabiltzen da. Aurrez esan dut, 75% da euskararen presentzia puntu eus domeinu duen webunetan, eta datu horrez gain begiratzen duguna da nola ematen duten lehen hitza webune horiek. 75%ek euskara dauka, baina oso gutxi dira euskara hutsean dauden webuneak. 5% baino gutxiago izango dira segurazki, eta gure inguruko webune gehienak euskara dutenak behintzat elean hitzak dira. Hau da, euskuntza bat baino gehiago kudeatzen dute, eta orduan begiratzen duguna da, erabiltzaile bat webune horretara sartzen denean zein hizkuntzatan asaltze zaion lehen bizi, euskaraz, gaztelaniaz edo beste hizkuntza batean. Puntu eus webuneetan, lehen etxitako hizkuntza, ez da ondo ikusten, ez da? Zerbait ez da ondo agertzen. Datua, a ber, ni begiratuko dut. Bale, desmontatuta dago itxuraz. 27% dira euskaraz lehen hitza ematen dutenak, eta 22% gaztelaniaz. 21% izango lirateke nabigatzailearen arabera ematen dutenak, hau da, euskara litzateke lehenbiziko aukera, baina, 27%. Nabigatzailearen araberako erabakia ematen dutenak, horrekin esan nahi duguna da, demaguni sartzen naizela euskadi.eus webunean, eta ematen didatela edukia nire gailuaren konfigurazioaren arabera. Ni mugikorra euskaraz badaukat euskaraz, gaztelaniaz badaukat gaztelaniaz, eta ingelesez badaukat ingelesez. Eta aukera hori egiten dute webuneen 21%. Hau da, erabiltzailearen gain uzten dute erabakia. Nolabait zentzuzkoa ere bada. Horrek puntu eus domeinuan arakatu ditugun datua dira, baina internet oro har, Euskal Herriko internet aztertzera joko bagenu, hau edin lirateke datu edo KPI nagusiak. Webunen 24% dauka euskarazko edukia. 375 aipatzen genuen puntu eus domeinutan, oro har webune guztiak arakatzen baditugu, eta hau da, webune guztiak arakatzen ditugu, hau da, ez da lagin bat aztertzen duguna, ez da inkesta bidezko prozesu bat, baizik eta roboten bitartez, eta datu hitzarmen eta datu trukaketan bitartez, webune guztiak arakatzen dira, nahiko zehatza da, eta 14% dira euskara duten webuneak. Orduan, puntu eusen kasuan 175 badira, eta 154 orokorrean non ez dago euskara, edo non dago gitxiago. Euskal Herrian gehien erabiltzen den domeinua.com da, .eus da bigarrena, eta horiek dira, FR noren digutxeago, iparralden euskara webunetan areta gitxiago, baina .com eta .eus dira euskara gutxio duten domeinua. .comen 8%, .eusen 6%, eta .eusen 1,35 izan arren, bataz bestekoak 14% datua ematen digu. Ezagutzaren, guk askotan esaten dugu, webuneatek euskaraz izatea, izan beharko litzatekela, kalean euskara ezagutzearen parekoa, ez? Nor da gai zerbitzu euskaraz emoteko, eta ezagutzaren azpitik desente datu hau. Lehen hitzaren konfigurazioa, lehen aipatu duguna, eta webune horiek nola ematen dute lehenengo hitza. 167 gaztelaniaz ematen du, 10% nabigatzailearen esku uzten du,
8% ingelesez, adibidez, frantsesez 9% eta 5% euskaraz. Hau da, Euskal Herrian webune gehiago ematen dute lehen hitza ingelesez, euskaraz baino. Hori da gaur egun daukagun datua. Eta, hau da, lehen aipatzen genuen, aipatu zuen datua. Bueno, batzuk nabigatzailearen esku uzten dute erabakia. Erabiltzaileak nola konfiguratzen duen bere gailua, ulertzen dute, zuk euskaraz badaukazu mugikorra, zuk euskaraz ikusi nahiko duzu, eta nik euskaraz emango dizut, eta euskaraz ez badaukazu ez, eta horren araberakoa. Zenbat euskaldunek daukaten mugikorra nabigatzailea euskaraz konfiguratuta. 3,81 da azkenengo datua, iazko datua. Datua txikia, oso gutxi da, euskaltzaleak garena, baina askoz gitxiago segurazki. Baina, nabarmendu nahiko nuke evoluzioa. 2018 eta 2022 bikoiztu eginda datua. 2 puntu dira, baina bikoiztu eginda. Eta hemen bai guk egiten dugun irakurketa da, badagoela eragiteko gaitasuna. Azken urteetan egin dira kanpainatxo batzuk, lehen hitza pluginak, mugikorreko aplikazioak, egunean behinekin eta kodesintasekin batera egin doguz gauzak, eta igarri da, oraindik datua oso txikia da, 3,81 da, baina datua bikoiztu eginda. Eta uste dugu horri begiratu behar detzagula, eta badakagula hemen eragiteko gaitasuna, hemen badolako euskaldun eta euskaltzale asko mugikorrak ez dakazena konfiguratuta euskeraz. Kasu askotan ez dakialako ze garrantzi dakan, ez? Eremu pribatua da, eremu pertsonala da, baina ez da pribatua. Nere mugikorra ze hizkuntzatan dakaten, pentsatu nik ni bakarri dakidala, baina bisitatzen dituen webune guztiek datu hori jaso eta gordetzen dute, eta horren arabera hartzen dituzte erabakiak. Horren arabera erabakiko du webune batek garapen bat euskaraz egin ala ez. Inork ez badu euskaraz eskatzen zergatik emango dut euskaraz, ez? Orduan hau da eskariaren eta eskaintzaren arteko oreka bilatzeko puntua. Orduan hau oso garrantzitsua da. Datu orokorra eman dugu, baina gero egin duguna profilka, ez? 3,81 da Euskal Herriko erabiltzaileen euskarazko konfigurazioaren bataz bestekoa, baina guztiok ez gara berdinak, eta guztiok ezakagu euskararekin dakagun harreman berdina, eta nolakoa da hori erabiltzaile motaren arabera. Eta 4 publiko desberdin bereiztu dugu. Webune generalistak bisitatzen dituztenak, euskadi.eus, eitb.eus, webune horien estadistiketatik etaratako datua da, eta horrek bataz besteko hori, ematen dezue, horko bat dira. Euskal teknofiloak, euskara hutsez dauden webunak eta gaina teknologiaren ingurukuak eta ezagutza maila bat dutenek bisitatzen dituztena. Horreuneko 24,3 eta 77 daukagu konfiguratuta euskeraz. Euskerazko edabideak bisitatzen dituztenak. Tokiko edabideak, batez tokiko edabidea daude, 10,76. Eta udalen webuneak, 4,84. Eta hemen barriro evoluzioa nabarmenduko nuke. Ze ikusten duguna 2018tik eta 2022 da, bikoiztu egiten dala nabigatzaile euskaraz dutenen ratioa publiko guztietan. Teknofiloetan ez da bikoiztera iristen, baina joera da gorazkoa eta egonkorra kaso guztietan. Eta orduan berri ez dut, da joera bat, ontzat emon alduguna, ze publiko guztietan dago, eta gainera ez da urte batean gora eta gero behera, bezek eta bada igoera egonkor bat, hasi que hemen jarraitu geinke lanean. Baina, non pasatzen dugu gero eguna guke interneten, edo gehien batez. Hau da urtero taratzen den grafika bat, minutu bat interneten, eta batez plataformetan pasatzen dugu denbora, ez? Eta jende gazteak, are eta gehiago segurazki, eta hemen agertzen dira nagusiak, ez? Eta Amazonen erosten, da YouTubeen bideoak ikusten, eta Tinderren ligatzen, eta Googleen uniberso osoan, hor pasatzen dugu eguna, eta hor zein da egoera. Bau da, momentu honetan dagoen egoera. Aztertu ditzunik hiru gauza, bat interfazea euskaraz duten ala ez, euskarazko edukia onartzen duten ala ez, eta publizitatea euskaraz onartzen duten ala ez. Ja ez da zenbat dagoen bezik, onartzen dute, zehazkok ez dute onartzen. Eta ikusten dugun zuen moduan, guztizko bai bat, ez tozu horgituko, guztiek bai ez dago. Batzutan ez, batzutan zerbait, batzutan momentuaren arabera, eta gainera egoerak aldakorrak izaten dira, ez? Eta hori da garrantzitsuena, igual, azpimarratu nahiko nukena. Hau da, oraingo egoera,
baina egoera ez da egonkorra. Googleek azken urteetan batez be atzera egin dau zentzu horretan, publizitaterik euskeraz ez da onartzen, debekatuta dago. Twitterren aurrerazko pausuak ematen ari ziran, baina, bueno, azkenengo aldaketa hauekin nik uste dut kontrako joera espero geinkela. Eta ez beti borondatze txarrez, bezik ez dagoelako baliabiderik, ez dagoelako pertsonarik, ez dagoelako rekonturik, rentable ez dalako, edo beste kezka batzuk dakatelako buruan. Eta hau, egun batetik bestera aldatu lehik eta ez da gure esku. Twitter pasaleike Euskararen aldeko, edo bueno, pausuak emoteko jarrera batetik, Elon Musk bat agertu, eta dana atzera botatzetik. Eta neurri batean, horregatik sustatzen dugu euskarazko tresna digitalean, eta horregatik sartzen gara Mastodon moduko enbajadetan. Jarriko izu orkestra? Bai. Non da kasu? Beste jartzen. USB-an igual? Ez, mai gainean dago. Mai gainean dago. Hemen goien. Irikita da, bale. Kaixo, egunon, entzute jaze? No entzute? Bai. Ni Mastodoni buruz xetasun gehiago emateko intentzioarekin ator. Mastodon, ez dakit badakizuen sare sozial bada, baino beste modu batekoa da. Sare sozial jabedunekin edo komertzialekin konparatuta, beste modu batean egiten dira gauzak. Eta horrek eragina dauka baita hizkuntzan, ikusiko duten bezala. Hau. Ez dit pasatzen, ez dakit. Tokete mati dut geziei, baina... ez dago piztuta igual. Bai, ez piztuta. Pero, guain bai. Mira, Murphy, agertu da berriz. Vale, guain bai. Baina, zerbait. Vale, Mastodon mikroblogintza sare sozial bada. Mikroblogintza da Twitter, hola, ulertzeko. Mezu laburrak, Mastodonen kasuan 500 karaktere dira, Twitterren 280. Mastodonen pixkat luzexeago idatzi ezakezu. Baina desberdintasun nagusia da deszentralizatua dela eta librea dela. Alegia, Twitter bakarra dago, ez dago beste Twitterrik, baina Mastodon asko daude. Guain ikusiko duzen bezala, baina euren artean konektatuta daude. Batean egonda ere jarraitu itzazkezu bestetakoak eta bestekin hitz egin eta ez zaitu isolatzen horrek. Eta software librea da. Gero ere sartuko naiz gehiago hortan. 2016an sortu zuen Eugen Rocco, izeneko alemaniar batek, honek Twitter asko erabiltzen zuen, baina Twitterreko gauza batzuk ez zaizkion gehiegi gustatzen eta garatzailea zenez, sortuko dut nire Twitter. Eta hola abiatu zen proiektua. Geroztik, pixkat gorputza hartzen joan da proiektua, eta 2021 batetik aurrera irabazi asmorik gabeko soziedade gisa erregistratuta dago, Alemanian. Libera da, esan duan bezala, eta elkarren artean federatutako milaka Mastodon komunitate daude. Ez dago Mastodon bakarra, ikusiko du bezala asko daude. Ulertzeko irudi batean hau izango litzake Twitter, eta hauek borobila hauek izango litzake Twitterreko erabiltzaileak. Dena daude Twitter bakarra hortara konektatuta. Baina Mastodonen aldiz, daude, hemen 4 irudikatu ditu, baina berez milaka batzu dira. Komunitate asko daude, eta hauetako bakoitzean daude erabiltzaileak, baina komunitate hori lotuta daude. Euren artean da, orduan, hau suposatzen badugu Mastodon eus dela, eta beste hau mastodon.jalgi.eus, dauden bi euskal komunitateak, batetik bestekoa jarraitu daitezke, horien mezuei erantzun, eta guzti hori. Ez zaitu mugatzen horrek. Eta beste aukera bada, zuk esan dezakezula, hauekin adibidez, ez dugu ezer jakin nahi. Ze hori gertatu zen 2019 dola urte batzuk, sortu zen olako Mastodon handi bat, jarrera baztertzaileak edo onartzen dituzten xenofobia, homofobia, matxismoa, mota guztietako jazarpena eta onartu egite zituzten. Eta orduan, ados jarri ginen Mastodon askotako administratzaileak esateko, hauekin ez dugu ezer jakin nahi. Eta egin genuen zen, federazio hori moztu, esateko. Eta bakartu egin genituen. Eta azkenean beraiek esan zuten, gu gara zuekin ezer jakin ez dugunak, eta atera egin ziren saretik. Lortu genuen, naiz eta banatuta egon eta bakoitza bere komunitatearen ardura eduki, guztien artean jarrera komun bat hartzea, eta
ekarpena egite zuten komunitate hortakoak baztertzea. Puntotin bera? Bai, hau da. Software librea lehen aipatuet. Software librea da, softwarean lizentziak ematen dio ze hori da, erabiltzaileen askatasunari lehentasuna ematen dio softwarea edo. Software libre batek, software bat librea denean, zuk aukera daukazu iturburua ikusi, eta aztertu, baina ez hori bakarrik. Indezakezu baita zure beharretara egokitu, aldaketak egin, aldatutako software hori bestei eman, besteek ere erabil dezaten, beste eredua da. Eta horrek zerikusi dauka baita hizkuntzaren gaian. Zen lehen Loriak esan duen bezala, software jabedunean, ohikoa diren Google, Microsoft hauek, behaien interes komertzialen arabera hizkuntzak onartzen dituzte edo ez. Behaien azkenean etekinari begiratzen diote, eta hizkuntza txiki baldin bat ikustu dute ez diela bueltan dirurik ekarriko, basatu dute, ez gara sartuko itzultzera gure softwarea hizkuntza hortara. Eta ondorioz, hizkuntza nagusietan bakarrik erabili daitezke, kasu askotan gutxienez, gehienetan edo. Baina software libreko proiektuetan aldiz, hizkuntzaekiko beste jarrera badago. Itzuli nahi duzu softwarea zure hizkuntzara, oso ondo. Ez dago, beste jarrera asko zer ireki badago, eta hortarako errestasunak emate dituzte. Normalean egoten da, softwarea hau itzuli nahi duzu, joan halako lekutara, eta dago web bat egokituta itzulpenak egiteko. Dezakezu hizkuntza bat gehitzea eskatu, eta itzuli. Eta horretan dabil, Librezale izeneko elkartea, odo taldea hobe, voluntariak osatutako itzultzaile taldea azken 20 urteetan. Hor itzulituzte, ezagunena Firefox, LibreOffice, Thunderbird, azken urte hortan Nextcloud ere bai, indarratzen ari da. Eta hor, azkenean, hizkuntza batek, naizte hiztun gutxi eduki, baldin badauka komunitate aktibo bat, itzulpenak egiteko asmoa daukana eta egingo dituena, software librearekin aukera badago. Hor, ez gaude beste menpe, gure iniziatibak zer esana dauka. Mastodoni buruz gehiago sakontzeko, lehen aipatu dut, irabazi asmorik ez daukala, iragarkiririk ez dago, gure datuak ez dira saltzen. Hori konparatuta Twitter eta guzti hauekin, eredua desberdina da, diseinua etikoagoa da, irabazi asmorik ez dagoenez, ez dira saiatzen zu ahalik eta harrapatuen edukitzen. Twitterrek eta hauek nahi dutena da, beraien aplikazioan alduzun denbora gehiena pasatzea. Urrun da gehiago, denbora gehiago pasa, iragarki gehiago ikusiko dituzu, beraientzako irabazi gehiago dago. Hemen berez ez dago olako kezkarik eta horren ondorioz denboraleloak kronologikoa dira. Azkena, zuk jarraitzezun jendearen, lehen Twitterren kasuan hola ziren gaur egunez, jarraitzezun jendearen bidalketak agertzazkizu ordena kronologikoan, berrienetik zaharrenera. Eta ez dago beste algoritmorik, eta ez dago zure interesen arabera erakuste izkizuten ez dakiz historia, eta ez dago horlakoan. Da kronologikoa besterik gabe. Eta horrekin lotuta ez dago zifrekin obsesiorik. Twitterren nik entzun izan ditut, ez dela komeni jende gehiago jarraitzea zuri jarraitzea izutena baino, ez dela komeni tweet batek erantzun gehiago edukitzea gogokoak baino, ze horrek esan nahi duela jendeak ez duela gogoko eta sartzen dira joku ze batean. Dena, erabiltzen duten algoritmo hori edo, horrekin jokoa egiteko eta zure tweetak gehiago agertzeko jendeari edo. Hemen ez dago horako kezkarik. Zuk idatzeko gok emate dizuna eta berdin agertuko da ordena kronologikoan. Ez dago beste magiarik edo ezkutuko ezer. Lehen aipatu dana, eta nik uste hau dela ideetako bat, milaka komunitate daude elkarren artean komunikatu daitezkenak, eta bakoitza, horietako baitza buru jabea da, bere erabakiak hartzeko, bai moderazio dagokienez, hizkuntza edo beste dozein gauzei buruz. Horrekin lotuta, eta horri bidea ematen diona software librea dela, eta horri esker sortu itzazkego gure komunitateak. Gertukoa da moderazioa, Twitterren batzutan zerbait arazo baldin baukazu salatze duzu, eta behar bada erantzungo dizute, behar bada ez, hemen aldiz asko ze gertukoa da eta euskaraz, euskal komunitateetan gutxienez, administratzaileak euskaraz erantzute dizu. Beste erabiltzaile bat gehiago da. Guzti honen ondorioz, giroare atseginagoa da. Ez dago hainbesteko iskanbila eta zerarik. Bat da,
zuk denbora gehiago pasatzeko ere neurri batean Twitter provokatu egite zaituzte, erantzun zakarragoak edo eztabaida sutsuagotan horrek engantxatu egiten du azkenean. Hemen ez dago lakorik, eta orduan orokorrean lasaiago da. Badaude eztabaidak eta badaude gauzak, baina orokorrean askoz giro patxadatxoagoa edo dago. Adibide batzuk ikustuko ditu. Esan dugu milaka daudela, batzu daude erabilera orokorrekoak izan daitezkenak, Mastodon.social eta Mastodon online dira lehen aipatu duan garatzaile alemaniar horrek berak sortutakoak eta bera mantentzen dituenak, baina badaude gaikakoak, adibidez infosec.exchange hori da, segurtasun informatikoaren inguruan biltzen den jendearena, guain Elon Muskek erosi zuenetik Twitter jende asko pasada, tartean kazetariak ere bai, Mastodonera, eta sortututen Federated Press, beste Mastodon bat, kazetarien biltzeko, gau jende asko dago baita LGBTI plus edo komunitatekoak, ze hauek nola zuk zure komunitatea sortu ezakezun da zure araua jarri eta moderazio ere zuk egiten duzun sortu ezakezu gune seguru moduko bat. Eta horrek erakarri du baita jende asko sare sozial komertzialetan o jabedunetan baztertua zena edo jazarpena jasatezuenak, esan du, sortuko gure komunitatea gure arauekin eta hor lasai egon gaitezke gutxienez. Eta guk erabakiko dugu zenekin konektatu nahi dugun eta zenekin ez. Eta jazarpena digutenekin boztuko dugu lotura hori eta patxara hobian biziko gara. Asko daude baita hizkuntza komunitateen inguruan sortutakoak. Adibidez, mastodon.jalgi.eus eta Mastodon.eus, Euskal Herrian dauden biak. Eta erreferentzia bezala izan genuenetakoa zen Mastodon.cat. Gu baino lehenago sortu zen Kataluniako Mastodon komunitatea. Eta geroztik sortu da Mastodon.gal, baita galizierazko Mastodona. Aurretikan bat egon Masto.pt da portugesezko Mastodona. Guain, azkeneko hilabeteetan hasi da sortzen baita erakunde ofizialen Mastodonak. Adibidez, social.edu.nl da herberetako unibertsitateek sortu dute Mastodon bat, beraien ikaslentzat. Eta lotu dute unibertsitateko saio hasierarekin. Zure hemen kontua sortzeko unibertsitateko ikaslea edo ikerlaria edo irakaslea izan behar du. Lotuta dago zure kredentzialekin nolabait esateko. Eta Alemaniako datuen babeserako agentzia sortu du social.bund.de, kasu honetan bai ofiziala da, eta bere iragarpen ofizialak hortik egitituzte. Eta hauek adibidez kargu hartu diete Alemaniako gobernu federalari Facebook erabiltzen dutelako herritarrekin komunikatzeko. Ze Facebookek berez ez ditu betetzen Europako datuen babeserako legeak. Herritarren datu pertsonalak estatu batuetara bidaltzen ditu. Gero sartuko naiz gehiago hortan. Dago baita bitxikeriak, nola sortu daitezken komunitatea, adibidez bat dago oulipo.social, eta da letra ezin erabili hor. Idazte duzun guztia da gabe. Eta oinarrituta dago, George Perek idatzi zuen eleberri bat oso sorik letra idatzi gabe. Eta hortaz inspiratu dira, eta horretik ezina du oulipo hori, lipograma deitzen zaio itxuran ez horri. Emate du aukera baita bitxikeriak eta gauza xeleberak eta egiteko. Pixkat historian nondik nola sortu zen Mastodon.eus, nola sortu ziren Euskal Komunitatea, 2016an sortu zen Mastodon, Alemanian, 2017an ja, ari ginen hainbat Euskaldun, Mastodon probatzen zer den hori, eta gehienan geunden Mastodon sozial, orduan garai hartan handiena hori zen. Eta 2018an pixkat erabilera zabaltzen hasi zen, pixkat ezagunago egiten hasi zen, etorri ziren edabideak, adibidez Argia, Ametsa enpresa batzuk eta pixkat zabaltzen hasi zen. Eta bolo-bolo zebilen sortu beharko genukela euskal instantzia bat edo gure Mastodona edukitzeko. Euskarak arnazgune eta arigune digitalak behar ditu. Behar du nagusi den lekuak. Eukitzea webgune batzuk edo sare sozial batzuko zerbait, euskara dena hizkuntza nagusia. Ez izatea, jende pila badago eta gutxiengo batek euskara hitz egiten eta tene bukatzen dugu gaztelera hizketan edo ingelesa hizketan edo beste edozein gauzetan. Edukitzea arnazgune batzuk garrantzitsua da. Eta hemen dago zeitale jartezuna, ondino.eus instantzi bet sortu biharko da. Esatezun 2018an. Eta orduan, ikusitak giroan nola zegoen eta hasi ginen biltzen aldenantza esango,
Azko fundazioa, Dina Hosting enpresa, Jametza, Laborategia.eus, David Martinez, .eus fundazioa eta Talaioskop, hasi ginen biltzen, sortu beharko dugu mastodon bat, nola egingo dugu, .eusek lortu zigun zerbitzari bat Dina Hostingen behaien akordioi esker, hasi ginen pixkat aria lotzen mastodon eus sortzeko. Eta aldi berean, paraleloan, mastodon.jalgi.eus sortzen ari ziren izarkomekoak. Ez genuen elkarren berri, eta orduan joan ginen paraleloan sortzen, eta ia aldi berean, hilabeteko aldearekin, sortu ziren bi komunitate. Lehenengoa mastodon.jalgi.eus izan zen. Eta hizkuntzaren gaian ari garen ezkero, beraien jokabide arauetan jartzen du mastodon.jalgi.eus instantzia edo komunitatearen hizkuntza euskera da. Ondorioz, bertako erabiltzaileak euskaraz jardutera animatzen ditugu. Bide beretik ere, administrazio taldeak euskaraz soilik bidaliko ditu mezu eta erantzunak. Gero baita esate dute ahatik erabiltzailearen bate beste hizkuntzare bat erabili nahi izan ezkero, ez zaio horretarako mugarik jarriko, baina kontuan izan dezala bertako hizkuntza euskara dela. Eta mastodon eusen ere antzeko, baina desberdina da, baina bueno, ondorio antzekoa da, euskara nagusi den eremua sortzen dela, esaten du, euskarazko instantzia badela eta euskaraz bizi dela. Erabiltzaileen bate, beste hizkuntzare bat erabili nahi izan ezkero, erabili dezake zenbait mugarekin. Bat, gutxienez eskatzen duguna Belarripress jarrera hartzea. Eta euskara albestain beste erabiltzea. Ez dauka guztiak euskara izan berri, baina bai nahi dugula euskara nagusi den eremua sortu. Eta esplizituki jarrita dago, idatzitako guztiak gazteleraz edo beste erdera batean baldin bada, Dumolarrelo publikotik edo atera egingo dela. Eta orduan, zergatik bi, bat, aipatu dizudan bezala, paraleloan sortu ginen, elkarren berri izan gabe. Baina harremana ona da, ez gaude, harrigarria baldin badare Euskal Herrian ze joera handia daukagu ari talka bezala ibiltzeko, harremana ona da, ez daukagu arazorik, eta adibidez emoji propioak sortu daitezke, eta irulegiko eskuarena agertu zenean, sortu genuen irulegiko eskuaren emojia, eta mastodon.jalgi.eusekoak esan ziguten, gehitu dezakegu guk ere, eta hartu lasai, erabili. Ondo, harreman ona dago. Hori da, bin artean federatuta gaude, eta orduan batekoa bestekoa jarraitu ditzakete, erantzun elkarri eta arazorik gabe. Eta zergatik da, ona bat baino gehiago egotea, bietako batekin arazo baleude. Administratzaileai burua joate zaiela eta gauza arraroak egiten hasteria. Edo zerbaitekatik, arazo teknikoakatik edo, desagertu egiten da bietako. Besteak geldituko litzaiuke gutxienez. Eta etorkizunean gehiago sortze baldin badira, ona litzateke. Gero aipatuko dut, kasu batean behintzat zergatik ikuste duten gehiagoren beharra. Lehen Elon aipatu du Loreak, egon zen 2022 bukaeran, Elon Musk Twitter erosi ondoren jende uholde bat egon zen. Hau da mundu mailakoa, hemen zeuden gutxi gora bera 2 milioi erabiltzaile dola, eta 2022ko azaroan, golpetikan 6 milioira igo zen. 4 milioi erabiltzaile berri egon ziren, pila beten edo oso azkar, denbora gutxian. Eta euskal komunitateetan ere bai, antzeko zerbait gertatu zen. Hemen, hau da, erabiltzaile berriak eguneko. Hemen zuen igual egongo ziren erabiltzaile bat, bi, hola eguneko, eta kolpetik Twitter erosiko zuela zabaldu zenean, erabiltzaile pila bat. Eta Twitterren langilei ultimatuma eman zienean behar zitula langile ultrazeak, esan du, jende asko ikusten Twitterren gain berazi joala, eta beste erabiltzaile pila bat etorri ziren. Aste gutxi batzutan edo, 1000 erabiltzaile gehiago. Asko da, zegoen gaur egun daude, bi mastodon komunitateen artean 4500 erabiltzaile inguru edola. Da, laurden bat baino gehiago, egun gutxi batzutan edo etorri zirela. Eta horren ondoren argia saria jaso genuen. Ikusita Twitter geota egoera desegonkorragoan zegoela eta ari ginela sortzen euskal komunitatea euskeraz nagusi zen eremu bat eta bar, argiakoak erabaki zuten argia saria ematea. Bi komunitate, hemen bietakoak gaude. Hau izarkomekoa da eta besteak mastodon.euseko kidea gara. Eta bat, hemen aipatzen dena zergatik
iruditzen zaiten gehiago emon berko luketela Mastodon gehiago Euskal Herrian bada erakunde publikoa sortu beharko lituzke. Ze gaur egun erabiltzen ditugu edo erabiltzen dituzte erakundeek Twitter eta beste sare soziala plaza publikoa balira bezala eta ez dira. Ikusien bezala Elon Muskek erosin dezake Twitter. Eta orduan ja da bere jostailua. Eta ida egiten gero eta erokeria handiagoak. Orduan behar dugu zerbait benetan gurea dana. Eta hortarako aukera bat izan daiteke adibidez, Eibarko udala, Eibarren gauden ezkero, Eibarko udalak sortza bere Mastodon, berjako alkatea, zinegotziak, teknikariak edukitzea, horko kontu ofizialak hor bertan edukitzea, eta hola, behaiek edukiko lukete, beraien sare sozialetako presentziaren kontrol osoa. Eta hoi, bondotorri daiteke baita, gero eta gehiagotan gertatzen dira zibererasoak, adibidez kontua lapurretak, olako kontuak, eta zuk Twitterreko kontua galtzea baduzu dena alakoak atekan, pasaitza asmatu izutelako, edo beste mota bat eraso batekatik, komeriak ikusiko dituzu errekuperatzeko. Ze joan gaineak Twitterren langile askoz gutxiago daude, idatzi beharko dituzu ez dakizema formulario esan ez zu zehala, demostratu beharko zu zarela, eta gertatu daiteke kontu hori ezin berreskuratu izana. Eta aldiz, erakunde publikoek beraiek kontrolatuko dituzte bere sare sozialak izango litzateke. Deitu informatika sailera eta izu kontua lapurtu digutela. Segurtasun kopia hartu, berreskuratu, pasaitza aldatu, eta hor daukazu. Osea, ez kontrol osoa edukiko lukete erakunde publikoek. Alde batetik hori, eta bestetikan egiaztagarritasuna ere bai. Nolakit Eibarko alkatearen kontua dela, dagoelako Mastodon eibar.eusen, eta eibar.eus Eibarko udalarena da. Osea, abantaila desente ikustezkeo, eta izango litzake burujabetza ariketa bat? Baina bestekin komunikatzeko gaitasuna galdu gabe. Ez gara isolatzen, baizik da gurea daukagu, baina bestekin komunikatzera berdinetik berdinera. Eta amaitzeko, uste ez zaila denbora asko heltzen, ez? Bai. Pixkat, esan dugu daudela Mastodon asko, beraien artean komunikatuta, eta dago maila bat gorago, fedibertsoa deite zaiona, helburuekin deszentralizazioa, berriz ere internet deszentralizatzeko helburua daukan mugimendua bezala da, eta hor daude, sare sozial gehiago, adibidez, Peertube da, YouTube modukoak, bideoak igotzeko sare sozial bak, Fanwhale audio eta podcastentza da, Leimi foroa dira, Pixelfed argazkiak, Instagram moduko bat, Bookworm liburuen sare sozial bada, Gantzio agenda dira, guztio be daukatena komunean edo da, elkarren artean komunikatu daitezkela. Sare soziala arruntetan ezinezkoa diren gauzak, adibidez, nik Twitterretik ezin du jarraitu Instagrameko kontu bat. Ze bakoitza jabe desberdina dauka, eta ez dute nahi, Instagramekoa nahi dutena da ni Instagramen egotaldo dan denbora guztia, Twitterren nahi duna da ni denbora guztia Twitterren notea. Hemen nola beste modu batera egiten diren gauzak, nik Mastodonetik dela mikroblogin sare sozial bat jarraitu ezaket beste hauetako kontuak. Parekoa izango litzake jarraitzea, Twitterretik YouTubeko kontua jarraitzea bezala. Hori Mastodonetik Peertubera egin daiteke adibidez. Eta nik Peertuben kanal bat jarraitze dut, eta bideo berri bat dagoen bakoitzean, Mastodonen agertze zait, bidalketa bat balit bezala. Eta hori Euskal Herrian ere badago, gero eta gehiago gainera. Batzuk komentatuko ditut, azkar, Fanwhale, musika eta podcastena, Balea Funk eus dago, Gantziorena pila bat daude, Euskara agenda leku desberdinetakoak, eta hoen berezintasuna hori da, nik agenda hori jarraitu ditzazket Mastodonetik edo beste sare sozial batzutatik, eta zerbait berria dagoen bakoitzean, niri aurra gertuko zait. Elkarren artean lotuta daude, lehen Mastodonen artean esan dugun bezala. Leimi foruak daude, Abarazka taldeak sortutakoa da, Mastodonekoak aipatu ditugun bi horiek daude, momentuz, mastodon.jalgios eta mastodoneus, Paperjale atzo orkestu zuten, paperjale.eus aurre Abarazka sortu du, eta Goodreads liburuen sare soziala, Amazonena dena. Horren pareko zerbait, sare sozial bat liburu zaleena edo irakur zaleena. Jarri ezakezu, hau irakurtzen hasi naiz, eta bost izar emate izkiot, eta jendeak erantzun izak, nire asko gustatu ditzaian irakurri nuen eta oso interesgarria zen, edo. Sare sozial bat hola, modu hortakoa, aldi berean bestekin konektatu dagoena. Ni Mastodonetik paperjaleko kontua jarraitu ditzazket, edo haiei erantzun adibidez.
Peertube bideoenak, hemen irekia dena besteak peertubeuskara.bildua.eus eta bideoakarkia.eus Euskarabildua jardunaldietako eta argiaren bideoak publikatzeko dira, baina peertube.eusen edozeinek sortu dezake kontua. Hau ere Abaraska sortutakoa da, eta pixelfed.eus da Instagram moduko bat. Argazkien sare sozial bat, baina esan bezala besteekin konektatu daitekena. Hau ere Abaraskak, Urtzio Dirozolak sortu zuen hau, baina gaur egun Abaraskaren aterkipean dago. Eta, adibidea, zegoen hemen Baleafunkeko kontu bat jarraitu ezaket, eta nahi hemen hau Mastodoneko nire ezea da, eta hemen BTN, adibidez, Bertso Txapelketari buruzko argiako podcastanena baleafunk.eusen dagoen kontu hori jarraitu dut Mastodonetik, eta hemen agertu zaizkit, tuita balira bezala, podcast berri bat zegoen bakoitzan niri hemen agertzen zitzaidan. Eta hori zen dena, uste denboraren barruan, gelditu nezela bat. Zuek ere abantaila bat eukizu nahiko puntuala, zizariela, hauek ia pizkat atzera pentseki batekin hasi dira zela, eskerrik asko. Zuri. Ia. Hemen, zaozienok, zehose komentatzeko, galdetzeko, interesantia, Be igual ipurritxa mugitzen biako dugu, kusitxa... Zehose komentatzeko, galdetzeko. Sarietan, bueno, mila esker, Lorea eta Ziar, oso interesantia. Espero genduan da, lako txia izan da. Eskerrik asko, Eskerrik asko zuei. Zuri, zuei. Bueno, oin bai. Oin Durangoko Berbaro elkarteko lagunak esan geinke hauek urtero etortzen dira. Durangoko Berbaro elkarteko Ainoa Zabarte eta Markel Sánchez eukiko ditugu gurekin. Ikusiko dozuenez escape room virtual bat aurkeztuko deskue. Irulegiko eskuarekin lotutako esperientzia bada. Hori aitzakisa da, gero esplikauko deskue, azalduko deskue hobeto, baina aitzakisa zan zeia basebizen horrekin buruan, da dano izartu joako nalako frenesi moduko bat, irulegiko eskuakin, da hori izan da bebai aitzakisa, escape room horri erabilera emateko, ezta? Prestatzen daren bitxartean ikusiko duzu zelako esperientzia politxa eta berritzailea izan dan, eta bada bebai modu bat ikusteko gaur eguneko euskera elkartiak, ez dira zela duela 50 urteko euskera elkartiak, eta badakaula gaitasuna berritzeko, eta gauza desberdinak eitzeko, eta abantaila txiki batekin, gizartetik edo herritarrengandik oso gertu gauzela, eta horrek bai emoten deskula bai erantzun askarrak emoteko gaitasuna. Euro hilagako detzeu igual ja. Ero indio kanpresa hau, estatzen ez. Eskauz, prest. Beste tartetxo bat. Postitetan zehoz idatzi duzuen. Ez oso idatzi beste tartetxo bat, akasue pentsatu eta idazteko. Estamos en la página web, digo, en un momento, no, quiero enseñar esta foto, minimizo y... Bueno. Claro. Ez dut spoilerrekingo, baina sorpresaren bat ere eukiko dugula baina hauekin, Eta ez dala oin, pasatzen dagoena ez da hori sorpresia, beste bada. Venga, aceptamos cookies, edo zer. Badator. Listo. Y eta gero, si yo quiero enseñar eso, por ejemplo, ahí. ¿Qué hago? Arrastro. Control L. Vale. Vale. Ya, perfecto.
Bueno, oin bai. Oin ipiniko kronometroa martxan. Bai. Bueno, Markel eta Ainoa berbarotik, nahi dezuenean. Egun ondan hori. Lehenengo eta baina eskerrik asko eta kitxo elkartia egon bidapenagatik. Praktika honak izenpian gatoz gure IES online, IES gela erakustera, eta baina, bueno, justo gure aurretik leirek eta, loreak eta zierrek barkatu, horre bai izugarrizko sare unibertso euskalduna erakutsi dozu eta guri esan beharra dau nahiko xumetik datorren jolas praktika ariketa bat dala. Eta, bueno, ez dakit zuek baten batek ezagutzen daben, hor pantailan ikusten duzuen irudizan, nork lapurtu du Irulegiko eskua, online iesgela baten bat ibili dan. Ez pasari ibili egon lasai, ze ontxe gure asmoa da azalpen labur bat eitia, eta zuen parte hartzeak indano batera pizkat jolastu eta sortu dugun hori ikustia. Eta lehenengo kokatzeko igual, nondik datorren guzti hau, guk berbaron elkartean lankideok askotan hitz egin dugu teknologia, sarea eta euskarari buru, ez? Gaurko saioan jardunaldian hainbatetan aipatu da mundu globalizatu eta digital baten bizi garela danok, dena askar eta etengabe aldatzen doian mundu bat dela, eta ikustia besteik ez dau ez, gu umia ginenetik eta gaur egun arte nola aldatu dan sarea, internet eta bizitza teknologikoa eta gaur egungo gaztetxoenak eta aurrak natibo digitalak diela. Ordun, aipatzen ibili garen mundu globalizatu eta digital honetan egia da eskaintza izugarri zabala dela. Igual adibide klasiko bat da, baina askotan hitz egiten dugu telebistari buruz, ez? Telebista bera zenbat aldatu dan azken urtietan, lehen X kanal genituen, X ordutan nahi genduzan programak, eta gaur egun ohitura horrek guztiz aldatu dira. Igual ondio heldu eta zaharrenak mantentzen da bez ohitura horiek, baina gaur egungo gazteak eta gehiengo gizarteak mila plataforma dekoguz eta nahi duguzan momentuan nahi dugun eduki hori ikusteko. Eta zer ekarri dago horrek bebai, eduki eta eskaintza hori are zabalagoa izatea, eta euskarazko edukiak naiz eta honek ere, igual, gehiago dian, eskaintza zabal horretan, portzentaia gutxiago edo horra heltzeko aukera askoz zabalagoa dela. Bardina gertatzen da sare sozialetan bebai, baina gure aurrekoek erakutzi osku eta igual guk be zabalkuntza lan bat egin beharko geunke existetzen dieselako alternatiba posible asko, nik behintzat aurretik ez nebasenak asko ezagutzen. Eta online jolasen munduan bebai hori gertatzen da, ez? Izugarrizko garapena eta eukidabe, lehen Nintendo PlayStation batetik, gaur egun sarian elkarrekin edo norberak bakarrik jolas eskaintza asko handitu dela. Orduan, txikia izatiak dekozan berezko zailtasunak gora bera, hau adibide txiki bat eta adibide nahiko xume bat, badauela gure komunitate euskaldunari gauza berrizak sortzeko eta eskaintza zabal horren artean, olako eskaintza euskaldunak sortzeko aukera. Musikan eta kulturan, adibidez kultura arloan, musikan asko gertatzen da, ez? Gaur egun gero eta musika komertzialagoa entzuten da, edo zabal, edo eskuragarriago daukogu bai Spotify bidez, zein irratietan ere. Eta igual euskal musika batek, euskal talde batek saia dauko Shakira batekin edo Beyoncé batekin lehiatzeko. Baina asko kontsumitzen da euskal musika eta baita zinia bebai. Orduan, segaitik ez sarian, dago esan aukera guztietan, gure espazioa, gure eskaintzak sortu. Eta hau pixkat hortik doie. Eta ontxela, Markelek azalduko dau,
gutxi gora bera nundi datorren eta zein dan jolasa eta euki dugu zen aurrekarizak, baina aipatzi hau ez dela gure lehen escape rooma, edo, bueno, iesgela, online iesgela, eta honek dekon abantaia edo igual gukataratako ondorio nagusietako bat be bada, olako eskaintzak sortze aldera, inork ezin dauela lehiatu gurekin guk txikitik edo lokaletik egiten badugu. Ez, adibidez ez dakit, eta kitok sortzen badago olako zerbait, Eibarren gaudela. Eibarri buruz eta Eibarko historia bat asmatuta, seguruenik Eibartarrak jolastuko dabe eta euskaraz parte hartuko dabe olako iesgela baten. Eta iesgela bat da hau, baina horrelako beste hainbat alternatiba sortu leik ez. Eta gehiago luzatu barik, Markel? Bai, nik kontoko eta apur bat zelan nahiago ginen ona, Ainoak esan dauen moduen, ez da lehengo kolako estilo honetako jolasa sortu dugune. Entzuten da edo? Hola, bai, bale. 2008an, konfinamendu sasoian, idea bat eukin gendu, basikamente danok etxien egon ginen, eta, behintzat, aiz nik, aparte egin ginen gauza pilo bat etxien, bideo deia lagunekin eta holan, bai bilintzen bastante jolasten, eta inguruko batzu bai, olako online escape roometara interneten eguesenak. Eta ez bakarka gainera, igual piten zinuen bideo dei baten, ez da, zuepe jolastu izen duzuen olako gauzetara, oso divertidu esan, taldien jokatu alzan, eta, bai konturatu ginen esan, ostia, eski hau gu behin aldugu. Osa, ez gau izamen PlayStationera jolasten, esan nahi dut, hau ez da beste munduko ezer. Eta hortik sortu zen apurrat ideia hau sortzeko, eta lehenengo ingenduna izen zen, igual bat akordetan da, jokatuan, nork hildu Eneko Sagardoi. Eta izen zen Twitterren ingendun olako, jolas justu Eneko hori datzi egon zen, Eneko, posauko dozolan argazki batzuetan, eta, ez? Bere figuran inguruen, eta, esan misterio bat argitzen zendun, joan behar zinen apura Twitter kontu bateran, pista batzu topau, joan ez dakin nora, gero Google formulario bat, holako gauzaten pista jolas modu baten bitartez, amaitzen zendun hori deskubritzen, edo dana alaku ez. Espero ez gendun arrakasta bat eukin zaban, igual danok etxien sartuta gengozelako, eta ja batzen ginen edo seri, edo ez dakit, baina, bai, oza, ez da izema, ez da izema gora partida jokatu ziren, kontun hartuta partida bakoitzean, ez da gola pertsona bakarrate jokatzen normalean, ointzat nire inguruan mintzat jentik taldeka eta jokatu ban, eta, ez da iku moduko elkarte txiki batek, sare sozialetan, Twitterren ipini gendun, da 40 bertxio, berrun atxekite gukolakorik ez dugu gukiten ino, bai ukin zaban bitzat euskal komunitatean bere oi hartzuna, ez? Nahiko simple izeteko eta batez be, korrika eindako gauza bat, korrika esan nahi dut, hau saiatuko gara gauza diten nahiko simple eta inungo pretentzino barik, eta gero kriston oi hartzuna ukin zaban. Gero bigarren bat egin gendun, non dago plateruena, ja hori maiatzerako zan, eta arratzaleko sortziretan ja pasiboen urten alginen, eta holako gauza gordun, ezaban alako oi hartzunik eukin, baina bai irurun digora partida edo jokatu ziren, apur bat landu hau eukin gendun, Zaibez norkildu Eneko Sagardoi honetan akatsa asko ingendu zen gaiz. Gaur egun ezin da jolastu, ze esteka asko iraungita dauz. Eskenkiz izan gauza batzuk, igual ez da hilen Ainoak esan dauen, baina guk hau sortu dugu, baina ez dakigu ezer. Esan nahi dut oso esteko olako jakintzari gai honen inguruen. Eta bi horre sortuta ondori batzutara iago ginen, ez? Lehengoku esan, nahiko gauza simpleak egin da, edonor guk egin aldo guzen gauzak egin da, sortu alda jolas bat, apurat imaginazio erabilita eta historia batzu sortuta eta holan, jentea jokatzen dauena, jenteak oso ondo pasatzen dauena, oso hartu emon, jenteak eukin zen iritziak eta oso onak izen ziren, eta modu oso simple baten. Jentea jokatu aldau bakarka eta taldean bebai, online taldean jokatzera bideratuta dauelako, eta gero jente asko jokatu abela guk indako gauza bat izateko, eta askotan ez dugula neurtzen dekon balioa, ez? Berbarotik igual kulturrekimenak egiten dugu, ez? Igual egiten dugu bertso saio bat, eta badatoz 200 persona, eta baitu zenba jente egin dugun gauza batera, ozta izan ikuskizunetara, hemen igual ukin dugu jentea orduta erdi jokatzen, ukin dugu 400 persona, horre badeko bere balio bat, bakotxa bere txean, deszentralizauta, baina zenba jente gana aiegu garen. Eta hori apurrat hartuta denporagaz, eta aurten okurridu dakun, igual apurrat hobeto investigauta ze gauza dauzen sarien zuzertxukun hau egiteko, etorri zan ideia nor lapurtu du Irulegiko eskua jolas hau sortzeko. Errepikatzen dugu barriro gu eskarela adituek Ba, ez bada. honetan, bai. Eta
Oso jolas berez simple bada. Uste datuak aipatu dozu zela, Markel, bai. Hemen egia da Gabonen bueltan egin gendula, jazgengo zela pandemian, baina, bueno, un partidatik orago jolastu ziren, seguruen ikasko gainera igual taldean, ze asmoa behintzat hori izan Gabonen bueltan, oindanen batera jolastuko dugu, eta igual gaurtik aurrera zabalduta ia beste partida bat edo beste jolasten dan. Eta gero aipatzeko, bueno, alde batetik, erabili dugun programa geniali dala, bueno, holan pixkat deskubriduta interneten dauesan eskuragarri dauen programa simple bat besterik ez dala, dekozen erramintak nahiko simpleak dira zela, ba igual emaila erabilita, erantzun automatikoa, eta gero beste barik guk sortutako, eta bai beste online iesgela batzutatik, edo beste sare sozial ezberdin batzuetatik hartutako jolas edo idea nahiko simpletxoak edo diesela, gero guk egin duguna horrekin dana gurera ekarri. Gure asmoa beba izan euskaraz jolastea, euskaraz gozatzea, baina pixkat Euskal Herria erakustea, Euskal Herriko erreferenteak bebai erakustea, eta bueno, Irulegiko eskua aitzakia bat besterik ez da. Moda neuen, eta pixkat gantxoa lortzeko, balen aipatu duten moduan, Eibarren izan da, igual Eibarren gauzela. Eibartarrontzat egingo gendu nolako jolas bat, horre gantxoa dekon moduan, esan gendun, bueno, Gabonen bueltan Irulegiko eskua eta zorioneku pilpilean eguezela, hori baliatuta sortu gendun hau, baina gero ez deko ezelako zerikusirik Irulegiko eskuarekin. Eta pres basau danok, eskertuko dugu danon parte hartzia, eta igual dano batera pixkat jolastuko dugu, azkenean benetan nahi duguna da erakustie guk egin dugun hau, eta zuebe konturatzeko guk egin badugu edo zeinek egin leikela. Bai, ona sartzeko hau gure sare sozialetan eta ipini gendun, baina, bueno, non nahi badau da labur.eus bat deko, igual da modurik errezena da, labur.eus, gero ipinikote, /Irulegi eskua, baina, bueno, gero amaieran ipiniko dugu horre. Bueno, jolastuko dugu orduen, bueno, joko hasi, eta historia apurtxo bat, bueno, Arangureneko aztarnategian aurkikuntza historikoa egin zuen Arantzadi Zientzia Elkarteak, Irulegiko eskua. Euskal Herrian eta mundu osoan izan du oihartzuna aurkikuntzak. Irulegiko eskuak, ordea, espero zuen fama hartu du. Kamisetetan, telebistan, sare sozialetan, belarritakoetan, ardo botiletan, eta ikusi dugu ja fetixe bihurtuta. Gauzak horrela, azkenean gertatu beharrekoa norbaitek Irulegiko eskua ostu du. Atzo gauean, Arantzadiren laborategietatik eskua eraman zuen norbaitek, eta ez dago arrastorik, desesperatuta daude. Lapurreta argitu eta Irulegiko eskua bueltan ekartzeko detektibe bat behar dute eta sugana jo dute. Hasiera ona izan daiteke Arantzadiko laborategian arakatzen hastea, pista edo laguntza topatu dezakezuan agian. Bueno, holantxik, laborategira jongo gara, eta bueno, lehenengoko pantalla da olako leku hau, apurra mugitzen badugu garratoia eta holan, elemento batzuk apurra interaktiboa dienak edo lan, ez joeten bagara armario honetara, armario itxita dago, sartu zabaltzeko pasaitza, ez dakigu. Orduan ez gela ketekena, ez? Pasaitz bat bilatu behar dut, besteren baten zer agertzen dan. Pote hauek, ez? Imagina, hau. Ez da norbaitek idearik eukin aldauen hau pista badan, ez da, arsenikoa, potasio, astatua, uranio, ez da. Laborategira itzuli, eta, beste pantaiatxo honetan hasten bagara ikutzen, hemen, hau agertzen da. Ez da norbaitek zozer loturaren batein dauen edo, ez, lenguak, taula periodikoa kontsultatu, basikante txibau egiten dago, ez? Orduan, imagina, joaten bagara ona. Zemat? Esan barriro, hemen. Ez, ondo. Bai, ASK. Bai? Bale, askatu. Askatu. Holantxik ez, eta orduan, bagatu zona, eta idazten dugu askatu. Ez dut idatzi.
Vale, eta ja, holako mekanika badeko, Eta, bueno, armairu barruan gutun badago, gutuna ondo erakatu eta zer egin pentsatu beharko duzu. Behin zer egin jakinda, kode basartu beharko duzu aurrera egiteko. Tragatuta geratzen bazara, pistak dauzela. Hemen testu bat dau, luzie. Bai, ez dakit hortik baten batek, irakurri igual ez dugu egingo, baina zeo zer bereziz ikusten dozuen testuan. Bai, ez da? Bueno, hemen da, neko beste pista tipiko bat, bueno, hor ikusten dozu, letra batzuk apurra bat desberdin dauz, Bueno, kasu honetan, testuek eskestino zebez da holan apurra jaten pregustian gauza bardinen inguruan, luze. Ipinten dauena da, danak, lotu eskero letra danak, smithkapitaina@gmail.com. Hori pintzen dago, bale. Orduan, hori bardana boligrafo darkatza hartu eta letrak ikusten da, adibidez, testuko S hori apurrat argitxo dauela, bitu, M-ko mezuko M hori bebai, smithkapitaina@gmail.com. Zer egin behar da? Emaila biali. Emaila bialu. Smithkapitaina horreri. Egin duguna da, emaila imprimiduta ekarri, bale? Ez imprimiduta barkatu. Aparte. Hau, orduan, pasatzen dana da, zabaltzen dela, hau. Eta hori heltzeatzu rebote moduan zure emailera. Zuk idazte otazu laguntza edo dana dalakoa eta jasotzen dozu zuzenean. Emailen jasotzen dozu hau. Kaixo, zuri laguntzeko presnago. Elkarrekin uleiko eskuan nok topatuko duen argitzen dugun. Mezu honetan, atxikita biheltzen dizkizut egaldiko ordutegiak. Ondo begiratu eta erlojuen orratze diotenei erreparatu. Eireportuan itxarango zaituztet, animo. Gero arte. Animo. Eta, biheltzen dabe, hau. Holako irudi bat. Eta honekin behar dugu kode bat, atara. Bai. Hau da igual gatxenetariko gainera. Bai. Erlojuaren orratzak, emoten dau pista bat nahiko zera, ez da inon hori zerringo leuken okurritzen jakon edo talde lana da, jonalda, edo zer botalda. Bai. Claro. Bueno, txibetan. Bai, txoa ingo dugu. Kontua da, itxain, piniko bat hau, hemenik usteot, egin aldo dela, hau, hartzen bagu papela eta bolirrafoa, eta egiten badugu, ordulari moduan idatzi, esan nahi dut, egiten badugu, hau, usteot, omen agertuko dela. Bai. Pues no, zelan dau. Itxaron, igual... Ja. Bueno, bestela tranquil. Eiten badugu holan, horratzan formak ikusita, markatzen dauz zenbaki batzuk. Eta urtetan da, ikusten da, bestela, lehenengo zutabean 2 bat eta bestian 5 bat. Orduan, ataratzen duzu 25. Ritxipiniko dugu lertzeko. Osa, da papela eta boligrafoaga zeiteko... Pistak dauz bestela. Hola, nahiten baduzu, ulertzen da, bueno, ez egite. Hau, bale. Lehenengoko pista alrebesauena, baina ez zertu. Bai, ez desanima, gero amendik aurrera errezten doie. Pistak dauz dana dela, Osa, bi errezkero, Oin barriro. Eta laguntza da. Bai, laguntza. Orduan, ja sartzeko benetan zerera, idazten dugu kode hori, eta oso ondo, noaingo aeroportua, oso ondo aurkitu duzu, orain Iruleik hurbilen dagoen aeroportuan izango duzu Smith Kapitaina zain, ikerketarekin hasteko, sorte hon, Eta hemen azten da apurra ja aventura dana, onaino izen da apurra da. Kaixo, Garazi Smith dut izena, zure pilotu izango naiz, misterio argitu bitartean, munduan edo Euskal Herrian barrena eramango zaitut, beraz, albezain askar. Guruz irakurri, no? Ez, zuko beto irako. Zuen esatera nago detektibe, bale. Hemen esplikatzen dau, telefono gorritxo hori dala probak dauzenetan pistak eskatzeko lekua, beti egongo da telefonito hori, eta bueno. Arantzadiko kidek lapurraren eskuen argazkiak dituzte. Hori da dugun pista bakarra, antza denez, lapurrari horrela geratu zitzaizkion eskuak bere azken finala jokatu ostean. Norbait guadaki, noren eskuak dien horrek. Esan? Bai. Altuna, bale, altunan eskuak, bale, jokin altunaren eskuak. Betalde lana, holan behar da. Gero eta jente gehiago gero eta erresa bada. Esku horien jabearen gana joan behar dugu, klaro, ikusteko, Iruleiko eskua berreskuratzeko. Esaidazu zein herritara eraman behar zaitudan lasai abia naiz, edonon lur hartzen, ez dago arazorik. Nora joan behar gara? Bale, orduan, aurrera, da urrengo, aurrera joateko.
eskatzen dozkuna, nongoa dan, hemen, amezketa, eta, Gracie Smith, eramango ditu, amezketara, eta, bueno, eta, como urrengo pantalla, ez? Bueno, kaixo, jokin altuna naiz, nire bilari saletela esan diat herrian, zer nahi duzue, hemen apurat harriño jongo gara, apurat ikusteko, ez? Geratzeko espara minutu, bale, listo. Iruleiko eskua, nik ez dakit ezer horri buruz, telebistan ikusten dudanaz gain. Bueno, tira, agian zerbait esango dizue, baina horretarako froga txiki bat egin beharko duzue. Bueno, dauz, holako, bakizue, ez? Holako probak eta pista gangoia du telefonitua, baina, bueno, norbaitek etxan edo jolastu, nik idatziko temen erantzuna, eta listo, zuek egin eragiketak. Eta, zer remedio, aitortu beharko dizue, pilotan egiteko takoen azpian sartzeko aproposa zelakoan hartu nuen, baina ez dit balio. Eskua tipo bati eman nion, turista frantses batzuei saltzeko asmoa zuela uste dut, ez dakit ezer gehiago. Orduan, turista frantsesak bilatzen hasteko Lapurdiko kostaldea arakatzea da komenigarriena, nire ustez. Zein da Lapurdin turista gehien jasotzen dituen herria? Bertara joan gaitezke. Guazen, zein da? Zein da? Biarritz, oso ondo, nik, nema betzan ainarine. Bai, eta, bueno, ez, eta holanda, como apurra abioia doi eta pantalla desberdina moduan, edo aurreratzen zoi, ez, kasu honetan, bueno, Biarritz, itxasuan lurreratuko gara, Biarritz, eta turista frantses batzu, nortzu zarete zue, zer egiten duzue gure jatean, hau zuen moduko jenderentzako lekua, ospa, ez, bueno, eta historia apurra da absurda lehen, Iruleiko eskuaren bila zailtzala, ez jarraitu bilatzen, guk erosi dugu, souvenir ederra daramagu etxera, País Basketik, kutsa gotorrean daukagu gordeta, ez dizugu kodega esango. Bueno, ez dakit, negozu jarraitu geinke, bueno, ena sartuko, bajatzen zara sotora, pista batzu topo bardi holan, gero zolako jolasa, apurra bilatu behar dozuz, koordenatu batzuk, eta gero koordenatu horrekin pista batzuk egiten dozuz, eta ez dakit. Ez da 15 minutuko jolas bat, da denbora bat dedikau, eta normalien iesgela fizikuetan ordu bete edo izaten da, bueno, honek bada ondo pasatzeko. Eta hemen, bueno, proba egin dut ja oso hari, esatotzu, zorioneku esaten duten euskalkia, eurena dalakoan lapurtu dotziela herri batekoak, ez? Ze euskalkitan esaten da zorioneku, ze herritan, ondarrun, ez? Ordu bine duzu, ondarroa bai, eta ondarrure, eta bueno, eta holan herri, azkenien Irulegiko eskua topau arte, hainbat zera daikoz, bueno, ez gara luzetuko mene jolasten, gaina proba salto egiten gabiz, eta, baina, bueno, ez? Zuen jarraitzeko, ez? Apurrat ikusteko, eta gaurko mesua edo, hau guk egin badugu, esan nahi dut, eta erabilite interneteko zera batzuk, eta holan, benetan, egin lehikizela historia batzu pentsau, eta holako jolasak egin apurrat izen aldienak. Eta ez bakarrik escape room estilokuek, izen alda misterio argitu, izen alda, ez dakit honek, nik agorten zumetan horre liburua de Crea tu propia aventura, horrek egin lehikez holakuek, ez dakit, ez que, bueno. Bai, eta gero gainera gaur egun dagoela nahiko eskura eta errez egiteko, ez? Emoten dago hemen, hegazkin badator eta Euskal Herriko mapara, osea, hori berak, aplikazioak eta karrin da. Guk ez dakigu solan kodiekin olako gauzak sortzen. Así que... Bai, irudiak sortzeko. Itxain. Ai, perkatu bai. Ja. Programa interneten dauen pagina Genially, bada esateko moduen Canva, edo da beste, enpresa batek sortutako balia bide bat, ni begitzen dutara, ez da, esaten duguna, ez dakigu, Baina zuek sortu dozue. Bai, berak dauko zaibiez asko pre-sortuta, baina oso basiku edie, oza, imaginau, ikasleekin lantzeko escape room, igual da, isla bat, lau leku eta batek eramaten zaitu bestera, olakuek. Guk egin duguna da, irudi, Photoshop eta Illustratorrekin, ez da beharri mesterako, da hartu argazkiak, vektoriza o emoteko marraztuta dauzela moduan, hone letrak egin, eta gero joen sortzen pantaiak, eta holan, eta hegazkina bai ostu dugu beste batetik, dauz elementuek alduzuna, eta inkluso ideiak lapurtu, sortuta dauzen beste batzuek ikusten duzu, hostia, hau guapo dago egiteko, eta sartu alzara batzuetan tripak ikustera bai zelan egin dauen kopiatzeko, eta baina benetan, trasteetik da. Sortu, azkenean guk historia bera, nundik nora joan behar dan, eta bakoitzak batetik bestera joateko probak.
Hori da, probak okurri dakusenak, eta izan aldi beste batzuk, edo izan alda erantzutea galderak ez da izeri buruz, edo... Bai. Bueno, oso ondo, behin da berriz esaten duzue, guk eitzen badu edo nor, baina zuek egin duzue. Gabi izamen denbora guztian geure burua gutxi ezten. Eskerrik asko Markel eta Inoa, ez dakit zozo gehiago. Bai, parkatut, igual azken gauza... esan duzue labur.eu. Gaur bideo batez aprobetxauko dugu hemen egon garela, egongo dugu sare sozialetara berroa elkarte, ez dugu jolastu, hemen daukozu ez, baina... uste dut asmatuko dala inguen, Bai, da, hain dugu, errazena labur.eus/irulegi eskua. Horrekin, hori datzizkero buskadorien, zuzenean jote dutzu. Amaitzeko galen ez dugu lehizan, pentsauta dau ordenagailutik jokatzeko. Mugiko erretik pasatzen dena, abiaz lehen indogu moduan, pasatzen mozu arratoia, atzamarra, ez da gauzak ez da interaktuatzen. Sakatu eskero funtzionatzen da, baina igual ez da ordenagailutik jokatzeko, portatil baten jokatzeko pentsauta dau, bai. Oso ondo. Edo tablet baten. Ez tablet baten, ez ordenagailu baten, barkatu. Listo. Vale, oin bai. Eskerrik asko, bikote. Probauko dugu, Hori. Bueno, esperientzia batetik, beste esperientzia batetara, o ez da digitala, baina misterio bat ere badao, ez da, Mikel? Honetan misterioa ere badao. SD Eibar Fundaziotik torri jakuz Mikel Larrañaga eta Arrate Fernández. Eta, euskeraren baloiaren misterioa eurak azalduko deskue. Ez naiz larri luzatuko, Mikelek mikrofonua eskuan daka eta nekoa daka jarixua. Eta eurak azalduko eskue hobeto. Gainera, esar destripatzia nahi. Hala. Bai. Entzuten bai? Bai. Bakaitxo, eguardion eta eskerrak konbidatzea gaitik ona. Nik lau hitzetan esan biharko banu gaur gure proiektua zer dan, zera esango nuke. Gure helburu nagusia da futbolak eta futbola baino futbolarisa daukaten eragina umiengan erabili, aprobetxatu euskeran, erabilera indartzeko umien mundu horretan. Dano dakigu futbolari bat zer dan umientzat, ez? Ez zelako eragina zelako importantzia daukaten, umiak eta beste norbaitzuk ere, bagauz hemen futbolariak, ez? Eta horrean nahi duguna hori erabili eta hori euskaren zerbitzuan jarri euskeran, erabilera umien artean indartzeko. Dano kokatzeko jakin dezagunun gauzen, halako bideo labur bat jarriko dugu. Betikoa ez? 76 urte pasa dira lehen hasia eren genuenetik. Urtebete beranduago, duela 75 hasi zitzaigun ametsa egi bihurtzen. Bombardatutako hiri baten errautsen gainean, mendiegal honen magalean eraiki genuen iburua. 1947an, Juanita Arrietak ohorezko atera egin zuenetik, baloia ez da behin ere gelditu. 1951an, lehen tribuna zabaldu genuenetik, gure zimenduak finkatu ditugu. Horro egin dugu tribuna ingelesean, eta baita negarrere bomboneran. Ez dugulako amore ematen, eta ez dugulako emango. 1961an egin genuen bezala, munduari erakutsiko diogu oraindik ere tinko mantentzen garela. Eta naiz eta gure ingurua hasi eta aldatu den, gure esentziak berdin jarraitzen du. Ipurua
helburua hause delako. Historia, dedikazioa, kirola, pasioa, konpromezua. Guk eta gure 8.050 hotsek egiten dugu ipurua. Gu guztiok historia egiten jarraitzen dugu. Gora Eibar! Bai, bueno, entzuten orain bai? Bai, este mikrofonoa ahora peauta euke bilar da nik geldirik egoterik ez daukat, beraz, amendik dano lasaiago. Bueno, dira, ongi etorri futbol mundura. Gu iritsi ginen, gure lehenengo denboraldia lehen mailan izan zen 2014-2015 urtea. Iritsi ginean bulegoetan langile bat eta erdi genkaun. Bat jornada zuan, da bigarrena goizer bakarrik. Ia guinean estruktura hau sendotu de indartu enbiar izan genduan, da beste 11 langile etorri ziren. Da orduan hasi ginen hainbat gauza egiten. Euren artean 2016an onartu genduan euskera plana. Urrengo urtean osatu zen euskera batzordea. Eta euskera batzordea beste ekinkizun batzun artean martxan jarri zeban 2019an euskeraren baloia. Pandemia etorri, hau bertan bera gelditu zen, eta azkenengo temporaldi honetan berri martxan jarri du aldaketa nabarmen batekin. Lehen 19an gu joaten ginen kolegizuetara historia kontatzen eta oin eurak etortzen diran gure etxera. Horren, euskera batzordea esatu genduanean oso batzorde iriki izan da beti. Herri mailan ondo sustraituta lotura ondizagin, eta gaur egun hain zuzen gure euskera batzordean dago ayuntamentua beran teknikari batetekin, eta akebide euskera elkartea bere gure batzordeko partaidea da. Horren, euskera batzordean jarri gendun 3 helburu nagusi, honek horrik dituzuenak. Ezagutza, erabilera eta gizarteratzea. Bueno, ezagutza garbi dago, formazioa eta bar. Erabilera, urtean zehar horri biltzen gara, mintza taldeekin, jinkarak, galdera erantzun jokortan eta bar. Baina nik gilditzea nahiko nuke momentu baten gizarteratze honetan. Eta hortarako aipatu biharra dago zerran Eibarren fundazioa. Eibarren fundazioa osatu zen 2009an, eta urtietan izan da notarizako kajoiren baten egon eskritura bat. Gu lehen mailara iritsi ginean, hasi ginean honi eduki bat emoten eta martxan jartzen fundazioa. Fundazioan helburua gu beti gauza bat esaten dugu. Futbol talde batek ez daka izaterik ez baldin bada beran jarraitzailea itxik. Jarraitzaileak emotezkuek guri eta beste futbol talde guztiri bizitza. Eta guk asko zordetzau gure inguruko gizartiari eta fundazioan helburua da gizarte hori bueltatzia eurak emotezkuena. Dana ez bada tarte bat bentzat. Hori dela eta gizartea beti kontu honuki behar dugu. Eta Eibarren fundazioa hain zuzen momentu ondan lanian dihar dugu inguru giro arlo hortan berdintasun batzorde bat daukagu, arrate bera horko buru, kultura munduan hor gabiltza, Eibarko jornadas de teatro eta bar laguntzen, kirol munduan, Eibarko kirol tarde guztieri diru laguntza emotetzau, aurten bigarren mailan gauzela gure diru zarrera murriztu dira eta diru hori be murriztu da. Irakaskuntza munduan gabiz, enpresa munduan, aipamen berezi bat gure futbol egokituari. Gu dauzkago bi futbol talde, bata Liga Genuinen jolasten diarduana, hone dira disminuido psikiko sindroma de Down eta bar. Eta gero dakau beste futbol talde bat Liga PC jolasten diarduana. Liga PC da Liga Paralíticos Cerebrales. Euskal Herri Zantele bakarra guria da. Hau da, niretzat pizkatalan maitagarrien proiektua. Eta beste proiektu guztien artean noia horrekin aspertzea da euskera batzordea. Orduan, hala ulertzen da euskera batzordean hasi ginean, ez bakarrik etxebarruko ipuina konpontzen, hau da, euskerian erabilia etxebarruan indartzen, seinalitika guztia euskeratzen, gure eskutziz guztiak euskeraz etaratzen eta bar, baina zerbaiten biharra zegoen gure inguruko gizartean. Eta gizartean euskeran alde inbartzino rentableana ez dago zan biharrik umia dirala. Umien esku dago, etorkizunean euskeraz erabili, euskera galtzia. Orduan, hasi ginean umiekin pentsaten, zer egin umien mundu honetan. Eta orduan, pentsatzen duen, lehenik eta behin, mezu konkretu bat aurkitu bihar da. Mezua 10 minutu erabai genduan, mezua zan euskera zen bihar dela.
garai baten Ibarra esatezan moduan euskeraz eta kitxo, kasu honetan berdina. Umieri buruan sartu jakue euskera erabili behar dela. Mezu hori baikorra izateko giro egoki bat sortu behar zen. Umia gustora, rezeptiboki eta gustare batia. Mezua egokitu, hau da, gure mezua zein da tresna honena umieren gana iristeko. Ipuña normal izaten da, ezta? Halako ipuñen bat asmatu. Eta gero, zeinek kontau ipuñ hau. Gauza bada umieri Mikel Agertzi hau kontatzen, ero Mikelen ordez Bagaizka Garitano bat, ero Anaitz Arbila jokalari, ero nesken ero mutilen taldeko jokalari bat. Horrek garrantzi ondixea motetza mezuari berari, ez? Hori dela eta hasi ginean ja bizita hau prestatzen. Da kontaukotzuet zer dan gaur egun umien bizita hau. Lehenik eta behin umiak iristen dira Ipuruara, eta Ipuruan eruate ditugu aldagelak ikustera. Ibarko aldagelak dakate jokalari bakoitza beran lekua da garropia lagatzeko, eta hando beran argazki bat tamainuan, beran tamainuan. Horrean, umia sartzen dira aldageletara zoratu etzen dira. Azten dira batetik bestera, lastanka batari da bestiari, badirudi hau izango litzake, erle pila bat sartu botila baten eta pospolua sartu. Umia zoratu biharrian da bilta horre mozinoz. Hor, argazki batzuketara eta bar, hortik ere baten ditugu berdegunera. Berdegunean, bankilua, jokalaiz egoten dira lekura, entrenadoia jokalari suplentiak, horbe argazki batzuketara, da umiak hor posez, girua ja sortzen hasi gara, ez? Eta horten ere bat ditugu ja, prentsaretora. Da prentsaretuan kontatzetzau ipuña. Lehenengo tinik umiak agurtu eta esatetze zindan ekinkizun horren helburua. Helburua da gaur amendik urtendakoan buruan eruan bihar dozue euskera zen bihar dela. Ez bakarrik gelan, bai patizuen rekarioan da bai kalian lagun artian. Eta hori eskuratzeko zer egingun. Orduan, eta aratzen ditugu jokalari bi. Horti paso dira Bagaizka Garitano, Jon Bautista azkenenguan, Anaitz Arbila datorren denpora gitxi barru etorriko da, eta azken finean honek kontatzen ze historia bat. Historia hau handen daukagu, nahi bezu irakorriengo, jakin dezazuten nundi noratik joazten gauzak. Hau da, eurak irakortzen da bena. Kaja honetan dagoen baloia euskararen baloia da. Ipuruako zelaiaren berrikuntzan aurkitu dugu, aurrean duzuen eskribuarekin batera. 1800, hau da nahi, gure invento da, guk asmakizuna da. 1889ko abenduaren 3 da, eta Ipuruako egun da 54 auzotarrek zer adierazi nahi dugu. Euskeraz bizi gara eta euskeraz hartzen dugu arnaz. Konturatu gara euskera gero eta ahulago dagoela inguruan. Hori dela eta gure euskerazko arnaza luzaroan mantentzeko toki ziurrean gordetzea erabaki dugu. Andres Gorosabel, gure invento bat, auzokide eta baloi egileari baloia egiteko eskatu genion duela astebete. Zintzo bete zuen bere egitekoa eta gaur eskuetan dugu baloia. Baloi hau umien aurrian dago, anendakogun kaja honetan. Gure arnazak darabil baloia eta horrek ondorio garbia du. Baloiak euskarazko arnaz estuari soilik erantzuten dio. Berarekin euskaraz jolastean soilik ibiliko da bizi eta alai. Erderazko jolasean berriz motel eta aire sustuta jardungo du. Garbi daukago gure ekimen hau bezalakoak behar direla euskaraz arnazguneak izaten jarrai dezan. Uten dut horrela dutela baloia eskutik esku eta birikaz birika guztion artean puztu eta zulua itxin dugu. Bukatzen da esaten euskararen baloiaren historioa entzunda geneunkan lehenago ere, baina kondaira sala pentsaten genuen. Zergatik ez dakigu, baina orain arte baloia eta eskrubua galduta egon dira. Zorionez aurkitu ditugu. Berritu, kolorea eman diogu baloiari eta guztion arnazatik indartu dedin ikastetxe zabaltzea erabaki dugu. Hau irakortzen da eta gero eurak jokalaritzak pizkat umien hizkuntzara eruaten da, ez? Gehien nian esatetze baloi hau baloi magikoa dela. Eta azken finean baloi hau eurak aurrian dagozen umiak euskera zein eskero ez bakarrik gelan, lehen esan moduan, kalian eta danean,
baloia bete-betian piztu eta alai eta koloretzu egongo dela. Erderara pasau ezkero, baloia ustu, moteldu eta aulu etzen da. Orduan, jokalari esatetze, astero pasatzen dirala baloia hau ikustera. Da baloia ikusten da benian bete-betian, ipuruan langileak eta jokalariak danak pozik, alaitasunez da gustora ibiltzen dira. Baina horti pasatzen diranean, hastian behin, eta ikusten da benian baloia ustuta, motelduta, tristuria dana guzti ipuruan. Ez bakarri jokalarien zen artean, baizik eta langileen artean ere bai. Historia hau kontatzen da, eta azkenengo agindua da, umieri esatia, zuen esku dago, baloi hau biharra moduan egotia. Euskera zein ezkero, dana ondo ingo da. Erdeara pasau ezkero, baloia auldu eta galdu ingo da. Hau kontatzen da umieri, eta gero borobiltzeko giru hau, emotetzau umieri beste detailetxo batzuk. Alde batetik, emotetzau kamiseta bat, jokalari sinatuta, gelara eruateko, eta bertan, maizuan erandoreñoan ardura da nori emon. Ero sosketa baten bidez, ero euskera gehitzen erabiltzen da benari, ero nahi dena. Horrekin batera, ume guztiak konbidatzen ditugu, Ibarrek ipurua jokatzen daben urrengo partidura. Eta neskak unben jokatzen daben urrengo partidura. Neska mutilak etortzen dira, partidotara da alkarrekin zoratu biharrian. Eta gero, nik aipatzen nahiko nuke hurbiltasuna. Hau guzti hauen da gero, umiak banaka-banaka pasatzen dira estradotik, jokalaiza daunlekutik, gixenak Ibarren kamisetia eruaten dabe, eta honek sinatu etzen dabe kamisetia. Kamisetarik ez dakenak blok txiki bat eruaten dabe euran sinadura jasotzeko. Eta hori beretan momento oso politxa da, ume asko eta asko umiak oso espresiboa dira. Eta batzuk jokalariza da, balako taurete baten jarritza, besarkatu etzen dabe jokalariza eurekin duten dira momento bat. Nik niretzat hori da momento biztagarriena ikusteko lotura hori, futbola eta euskararen lotura hori. Besarkada horretan, benetan da beste mundu bateko munduko gauzia. Hor bukatzen da ekintzau, umiak hortik urtetzen dabe, eta pentsate genduan, hori ala izan da, hor bukatzen dela, umia etxera joango da, egun batzutan hori buruan izango dau, baina lehen auro berandu hori burutik joango jako. Horrean nahi genduan hori jarraipena motia, eta etorkizunian zerrozeo zereitzia, eta hor agertzen da Armeria Eskolan papela. Armeria Eskolari esker eurak 3 dimentsioko makina baten egin dabe baloi hau. Hau da baloiaren replika bat. Eta ez da gidoen dela, igual 2 urte izango dira, alkarlanian hasi ginen bisok, Eskola Armeria eta gu proiektu honetan. Orduan, honi jarraipen emoteko, gela bakoitzak eruaten dau baloi hau, eta hau maizuan ero, handeren joan nahi gainean egoten da baloi hau. Euskeraren erabilera moteltzen baldin bada, maizuak, erondel hor daoz ez daten umieri kontuz, iporuan jendia triste hongo da eta. Baloi aurrean dakazue. Horrekin jarraipena motetzau. Gainera, hortik aparte, astebeteko lanak etzen ditzu umiak honen buruz, Euskararen baloian buruz. Eta etorri aurretik, gauza bala dotan da benean, umiak bukatzean danak astebete leheno prestatzen dabe ekintzaren bat. Izaten da batzutan abesti bat, beste batzutan berso batzuk, oseak badi arduelanean ekintza hau prestatzen. Orduan horrekin badirudi jarraipena hor betetzen dugula denporaldi baten behintzat. Eta nirea bukatzeko esango nuke proiektu hau ez dela gure patrimonio bakarra. Hau danon jabetza danona da. Eta joan ertzat, posgarri legoinan komentatzen hon ginean, elitzak iala txarra izango egun baten, hau ipuruan biharrian untzagan bertan egitea. Bukatzeko detaile moduan, joan zan hastian, egon zan Ibarren Olot, Kataluniako herri hortako futbol taldearen presidentia. Hau Maniz Mandiola, Eibartarran hor entrenatzen egon da, eta horren eskutik etorri zan. Ikustera zer da Eibar futbol taldea, bai deportibo mailan, bai gestino mailan eta bai fundazioa zer dan. Eta guztietatik, ikustiko gauza guztietatik egiten guztau jakuena Euskararen baloi izan da, eta eskatu esku baimena eurakan martxan jartzeko proiektu hau. Gukoin bukatzeko, badirudi denporaz ondo gabizela, bai, gauza batzuk aldian lagitzu, baina merezi dau. Beste bideo bat jarriko dugu, eta fijau zaitezte
umien arpegisa. Batzuk gauza balik, beste batzuk irripartzu, horrek emotetza honi arima, hori da honen mamina. Umia momentu honetan, guk emoten du mezua zer nolako receptidadieken jasotzen da den. Ikus dezagun bideo hau da horrekin, ezan da horia. Eskerrik asko, Mikel eta Arrate. Ez dakit baten bate geixao nahi daban zoze komentau o galdetu, bai, a ber, itxaine, mikroa eroaman biadetzu, ze bestela, eskerrik asko. Eskerrik asko aurkezpena gaitxik. Gero, honek umiok bi astetik behin ipuruara joaten dira asko eta asko, geixenak, eta ipuruako gradetan euskera entzutia ez da baperraza. Han hizkuntza nagusia gaztelania izaten da. Ez dakit horren inguruan zeo ze pentsau dozuen, edo hor nola eragin leiken, ez? Hau da, aste betez, bi astez proiektuetan parte hartzea oso ondo da, baina gero bi astez behin, ez, rutina eta ohitura horietan nola eragin leike ipuruako zelaian bertan? Hombre, hori ez da ipuruan bakarrik, hori orokorrean bai, eta eskolan be bai, eskolan be gero eta gehiago entzuten da erderaz, umia gero eta gehiago hitz egiten dutze irakaslei erderaz, bada galtzen dagoan terreno bat. Bueno, guk euskera batzordean gai honetanak kontuan hartu eta hor lantzen hasten gara. Orduan, hasieran hain zuzen jego ginean, ipuruako seinalitika guztia erdera zegoen. Hori euskeratu dugu. Gero, gure arrobiko futbolian ere lana ugari da. Arrobiko ordezkari bat sartu da gure euskera batzordean, hor bai entrenadoriak eta bai umien artean euskera indartzeko, hori neurtu etxen da zenbat euskera erabiltzen dan eta bar. Armailetan, ondiokan egizan ez dugu asmau, zer egin, jentia euskera egin dezan. Gure esku dagoena eitzen dugu, hau da,
animazioko personia altabozien emoten daben agindu guztiak elebizetara dira. Eta momentu puntual batzuetan euskera gunean eta euskera bakarrian izaten da. Gu horraino gaileatzen gara, baina nik usten dut gaur egun frontoian bihar bada giro gehitxo egongo da, baina eskubaloian, saskibaloian eta kirol gehitzenetan armailetan erderia da nagusi. Eta hori ez dakit kluban norainok daukaun indarra horri bueltia moteko. Nik usten dut hori gizartia orokorrean gauzea dela. Guk gure aldetik, gure esku dagoena hor buru belarri jardungo, baina hortik aurre ez gara alderatzen. Gainera, beste gauza bat kontuan izan, euskal taldiak, bai atletik eta bai realak, jokala egeizenak euskalduna dira. Eta horrek ere sortzen dau euskal giro bat. Gu gara garanok. Eta guk jokalari on bat agertu ezkerio gure uniberso honetan, lastera autopisti hartu eta Bilbora Donostira joango da. Orduan, gure jokalari izakeizenetan kanbotarra izaten dira. Igez hain zuzen, eskeraren baloia eitzeko jente falta agertu ginen. Oinala urte batzuk, arbila eta zirreto bakarrik gengoan euskaldunak. Beste guztiak erdelduna dira, ero kanpotarrak. Brasileño eta danerako jentia daukagu. Horrek hemen zema denporengo dabe. Urte bete, urte bi horrek euskeratzia ezin eskua da. Daukaguna da teknikariak euskaldunak. Bai, Gaizka Garitano bera, Andoni eta inguru horretan unibertsu euskaldun badago, baina zelaian erderea da nagusi. Eta armailetan, zoritxarrez, hor dago lana egiteko, baina ez bakarrik klubak, nik usten dut hori da, gizartian lana dela. Bai, badakau, danok. Nun lanein. Asbatuko bagendun armailetan zelan konpondu armailetakoa, kalekuare konponduta gekaun. Baina zai izango da. Bai hori eta beste esparruetan ere egitea ez bada, gure artean ere ondo euntzen garala, ondo saretzen garala, eta norabide berian arraunitzen dugula danon artean, eta baina bueno, bada gauza bat neurtu leikiana eta erronka moduan planteau. Eskerrik asko zuen aurkezpena gaitxik, Arrate eta Mikel, eskerrik asko, ona gerturatu zarien danoi, ezaztu postit larrosak, tarte pilote bat eukido zuez. Hor lorontzi, kristalesko ontzi horretara bota, alba duzue. Eta, dik egun batzutara, bialiko etzuegu ze urten daban. Plazar bat zuetako asko berriz beha ikustia, zuen itzaldixak eta datorren urtera arte. Eskerrik asko.